Begira, musika kontu ez ari garela, gaur Iker Kurrutxaga ez dugu gure artean, baina utzi digu, grabatuta gaur esan beharrekoa, beraz, ondo baderitzozue, entzungo dugu. Egunon guztioi, egunon entzule, zer modu zaudete, bueno, ni hemen, badago gaurkoan ere martxan, naiz eta zuekin egonez, badakizue, tarteka, goizez, kirola egiteko auto egin dudalako horten. Aizue, gaur, gauean protagonista Nil taldea izango da gurean, Nil taldekoak pasako dira musikariatik, beren hirugarren lana aurkezteko Etxea izenekoa kaleratu berri dute, atzo kaleratu, eta, gaur izango dira gurekin taldekideak disko hori aurkezteko. Kantua aukeratu dut, disko izten duen kantua zuei ikartzeko. Zergatik, gordina delako, eta nik uste dut, egon diren estudioaren errepresentazio ere badelako. La Casa Muradan izan dira, Tarragonan, euskal talde bate baino gehiago hautatu izan du toki hura, toki magiko xamarra badelako. Eta, toki magiko horretan dagoen pianoa eta Sara Alonsoren ahotsa, baino ez ditu abesti honek, beraz, horregatik ekarri nahi izan dut, ea, gustoko duzuen, eta, bihar segiko dugu. Bihar, atzorako gordetan nuen kantua ez dudalako azten. Atzorako gordetan nuen kantua ekarren nahi dudalako haren inguruan eztabaidatxo bat izateko. Egun hon izan denok, aio! Hemen daukagu beraz Ikerrek proposatu duen kantua eta taldea. Ezagutzen zenuten? Nik ez. Ba, nik ere ez. Denok bat ditzen duela gauzaten. Bihar beste gauza bat daukagu Ikerrekin komentatzeko. Egia esan, kriston intriga daukat, bi egun daramagu Ikerren kantu ospetsu oneri buruz hitz egiten jakin gabe zein den, eta gaur gainera esan duenean, eztabaida piztuko duela, ez dakit. Atzoari mentalkiari nintzen, ze kantu irten diren azken orduetan edo azken egunetan, eta ez da bururatzen hortik eztabaidarik sortu daitekenik. Nik pentsatu nuen Ernaik kaleratutako abestia, baina ez dut uste hori denik ekarriko duen. Ikerrena izango da, Ikerrena izango da munduko beste puntako. Seguraski. Zirikatzeko, misio baina. Ez dakit, bai. Nik kantu honi, gaur proposatu duen kantu honi hartzen diot Olaia Intziarteren estiloa, pianoa, ahotsa ere... Baina hasierako partea ez izu esentxatze ematen horla pianoakin eta badiru dira barkatu Beatlesen Let It Be. Bai, izan daiteke. Bai. Aberregoi kantatu pixka bat? Ez, nahikoa kantidatzarekin. Nahikoa kantatu genuen gabonetan, tertulia honetan, datorren gabonak. Egia da. Datorren gabonak arte kupoa beteta uste du. Hori da. Ingo dugu beste behin. Gainea berrizetu baten zaite, 24 lan itea, beraz. Diekin daudenei, gonbita luzatuta. Begira niri ere. Pegi barrezari. Berak proposatu zuen, pegi da la cara. Hemen nago, egunan. Abesteko zaudete gabonetan. Zure esku aurtengo proposamena ere. Noski bai, ez kezkatu. Abestuko du, eman ziurtzat hori.
Bueno, kantuaren amaiera honekin, ez dakit kantua amaitu den dagoeneko, Johar, bai, bueno, berriro jarriko dugu, eta honekin utziko dugu gaurko tertulia, 2 minutu goizeko 8:00 bihar nien aitz egongo, baina zuen artean hitz egiteko ere aukera izango duzue, beraz, datorren astera arte, ekipo. Bai, Aio. Aio. Esaera zerbat ta azken egunetakoa berreskuratu nahian ez dakigu zer dugun galtzen había punto sufritu pero queri gutxi gabe behar bada izan da behar bada ez gara konturatu ta orain gutxie Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Manifestari bat atxilotu du poliziak Baionan, blokatze eguna gaur da estatu frantsesean eta halaberrez, Ipar Euskal Herrian ere. Salva Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, Euskal Herrian goizeko 6:00 hasi dira protestak. Helburua Angeluko errepideak eta Dosoltelantegia blokeatzea izan da. Manifestariek errepide hartu dute eta poliziak kanporatu egin ditu. Izi Euskal Herria irratiak zehaztu duenez, manifestari bat atxilotu du poliziak. Tren zerbitzua unkitua da, CGTko tren sektoreko langileen 180 greban dagoelako. Hendaiatik abiadura handiko trenak eta beste zerbitzu batzuk ateratzen ari dira bidaiari guztiekin. Eta estatu frantsesak badu lehen ministro berria, Sebastien Lecornu, hori bai, gobernu buru aldatu arren, ez da behar besteko erabakia izan protestak eteteko, eta gainera, Frantzia intxumituak Emmanuel Macronen kargu gabetzea eskatu du. Eta bigarren aldiz, erasotu dute Sumut flotilla, ez da zauriturik egon. We immediately saw there was a drone. We were not sure if it had a material on it or not in order to call for an emergency. And it struck on the top deck with a flammable material. Immediately we put down the fire, everyone is safe. Eskifaiako kidek drone bat ikusi dute, baina ez dute ikusi bombarik ote zuen. Jaurtiga jauntziaren aurrekaldean erori da eta su hartu du zati batek. Eraso hauen aurrean gazara joateko asmoak berretsi dituzte Sumut flotillako kidek. Zorionez ez da sauriturik egon, baina guk azpimarratu nahi duguna da, atentzioa Gazan jarri behar dugula, izan ere Israelari da saiatzen flotilla honi eraso egiten, gaurko egunean Gazan gertatzen ari dena eskutatzen. Eta hain zuzen, Israelek Hamasen negoziaketa taldea erasotu du ere Dohan, 6 lagun hil dira eta kinka larrian gelditu dira negoziaketa. Hamasek berretsi du erasotik bizirik irten direla negoziatzaileak. Benjamin Netanyahuk erasoaren ardura guztiak bere gain hartu ditu Israelgo armada eta inteligentzia zerbitzuen eraso guztiz independentea dela esanaz. Erasoak Ameriketako Estatu Batuen baimena izan du, ez da zehaztu dutenez Katar jakinaren gainean zegoen, Dohak aldiz erasoaren berririk ez zutela esan du.
Eta azken orduko albiste bat badaukagu baita ere, Armada Poloniarrak alerta maila gorena ezarri du bere lurraldera sartu diren drone errusiar batzuk bota ostean, gaueko albistea da hau, gaueko ordubiak aldera, Ukrainara zihoazen droneak, Poloniako aire espazioa zeharkatu dute, eta honen ondorioz, alerta gorria ezarri dute, NATO-ri ere eskatu diote beharrezko prozedura guztiak aktibatzea eta esandakoa alerta maila gorena. Gurean berriz, Pello Txandianok 5 esparru ezberdinetako akordioak eskaini dizkio Imanol Pradales lehendakariari. Badago denbora asko, esaten herri honek behar dituela aurrera pausuak, jauziak, hortarako herri akordioak behar direla, eta guk uste dugu momentua dela hori ja demostratzeko eta gauzatzeko. Estatus politiko berria, klima politikak, hizkuntz politikak, hezkuntza sistema, administrazioaren gaurkotzea, ala sistema instituzionalari buruzko proposamenak luzatu dizkio Euskal Herria Bilduren bozeramaileak. Eta EAJ gizartearekin lerrokatua dagoen gobernu ikusten du Pradalesen exekutiboan, Joseba Díaz Antxustegirekin bukatu da EAEko lehendakariaren bilkura erronda. Kalean dauden kezkekin oso lerrokatuta dagoen gobernu eta lehendakari bat ikusi ditugula. Eta eneko handu PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusiak, EAEko estatus berriaren bueltako eztabaida uztu du, soberanismoa lerro gorria da bere ustetan. El escollo sigue siendo el de siempre, y mientras algunos no se descabalguen de su empeño de imponer sus obsesiones independentistas, soberanistas, pues evidentemente nada tendremos que hacer. Yo siempre he dicho que las vías unilaterales solo nos llevan al fracaso, y en la cuestión de lo que algunos llaman derecho a decidir, que no deja de ser el derecho a autodeterminación, el Partido Socialista no va a cruzar determinadas líneas rojas. Todo lo que se pacte tiene que ser de común acuerdo con el Estado y dentro del marco constitucional, del marco jurídico vigente. Todo lo que salga de ahí, evidentemente, no contará con el apoyo del Partido Socialista Euskadi. Pello Txandianok berriz estatus berriaren bueltako eztabaidan, erabakitza eskubidea sartzeko beharra azpimarratu du, eneko handuezak honi buruz esandakoak aurpegiratu dizkiore. Guk ez ditugu marra gorria publikoki jartzen. Uste dut hori ez dela negoziazio baten egoteko modua. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepiei daokienez bada nabarmentzeko jazoerarik? Aparteko arazorik ez errepidetan Pegi. Seguraldiari daokienez, egun lainotsua, espero dugu gaurko honetarako eta nabari da, uda amaierara heltzen gabiltzala, temperatura freskoak, une honetan bereziki Gasteizen 9 gradu, besterik ez, Maulen 13 gradu dauzkagu, Donibane Garazin bezala, 15 gradu Donostia eta Bilbon, 10 gradu Iruñan eta 16 gradu Baionan. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ribarruzeak. Eguraldia berriz ere nahasteko joera hartuko du asteazken honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina orokorrean ateri utziko dio. Hala ere goizak aurrera ginala hodeiak ugaritzen joango dira, hodei basuak ugarituko dira. Mendebaldetik fronte bat iritsiko da eta eguerdirako zerua estali eta euritara joko du. Arratsaldean zaparradak bereziki Kantauriar isurialdean botako ditu eta gehien bateki aldean, hau da Nafarroa iparpartean eta iparralden. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka pasako da, baina oso gutxi. Eta gau partean soilik euria Gipuzkoa ekialdera, Nafarroa iparpartea eta iparraldera mugatuko da. Hala ere litrota mintzat ez da euri askorik egiterik, espero. Haizeak hego mendebaldetik joko dugu izan, arratsaldean ipar mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauriar isurialdean 18 eta 20 gradu bitartean, eta hego isurian 22 eta 27 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Jorraizburu teknikan irailak 10 da, asteazkena. Informazioaren aria. Estatu frantsesak badulen ministro berria, Sebastien Lecornu, hori bai, gobernuburua aldatu arren ez da behar besteko erabakia izan protestak eteteko. Estatua blokatzeko deia dago gaurko eta askok Emmanuel Macronen kargugabetzea eskatu dute. Estatu frantsesaren gobernu krisiaren baitan protestaguna izango da gaurkoa. Guztia blokatzeko deia egin dute 54.000 milioi euroko murrizketak iragarri ostean, beraz ez da nahikoa izan lehen ministroaren aldaketa.
Orain artean, Bairuren gobernuko defentsa ministroa zenak, Sebastien Lecornuk hartu beharko du gobernu berria eta Emmanuel Macronen 5. lehen ministroa izango da. Bere helburu nagusia aurrekontuak eta oinarrizko akordioak lortzea izango da. Eta karguak aldatu arren, sarria nabaria da. Faxismoaren gorakada, justizia sozial falta, krisi ekologikoak bezalako arrazoiek, lehen ministroa hautatzeko Macronek 2024 urteko hauteskunden emaitzei kasurik egin ez izanak, protestak piztu dituzte. Frantzien txumituak Macron beraren kargugabetzea eskatzeko proposamenare erregistratu du, Asamblea Nazionalan, hala ere ez du etorkizun handirik izango ekimen honek, Alderdi Sozialistak ez duelako proposamen honekin bat egingo. Euskal Herrian, goizeko 6etan hasi dira ere protestak, helburua Angeluko errepidak eta Dasolt lantegia blokatzea izan da. Manifestariek errepide hartu dute eta poliziak kanporatu egin ditu. Isi Euskal Herria irratiak zehaztu duenez, manifestari bat atxilotu du poliziak, eta tren zerbitzua unkitua dago, Zeieteko tren sektoreko langileen 180 grebarekin bat egin baitu. Alta, Hendaiatik abiadura handiko trenak eta beste zerbitzu batzuk ateratzen ari dira, baina bidaiari gutxirekin, eta txik-txak autobus zerbitzua normaltasunez dago. Goizeko lehen orduko protesta hauen ostean, goizeko 10etan, manifestariak Baionako Henri Grenet zubian bilduko dira, autoak motel-motel gidatuz. Albiste dugu, Hego Euskal Herriko politikagintza ere, Pello Txandianok 5 esparru ezberdinetako akordioak eskaini dizkio Imanol Pradales lehendakariari, estatus politiko berria, klima politikak, hizkuntz politikak, hezkuntza sistema, administrazioaren gaurkotzea, sistema instituzionaleri buruzko proposamenak luzatu ditu EH Bilduren bozeramaleak. Ordu etardiko bilera burutu dute Imanol Pradales eta Pello Txandianok lehendakariak burutu duen bilkura sortaren baitan. Bilkura osteko agerraldean Euskal Herria Bilduko hautetsiek akordioetarako eremuak egon daitezkela berretsi du. Badamagu denbora asko, esaten herri honek behar dituela aurrerapausoak, jauziak, hortarako herri akordioak behar direla, eta guk uste dugu momentua dela hori demostratzeko eta gauzatzeko. Pello Txandianoren ustetan eskuduntza berriak behar dira pentsiodunen eskaera garraio sarean inbertitu ala atzerriko titulazioak homologatzeko. Halaber, estatus berriaren bueltako eztabaidan erabakitze eskubidearen beharra azpimarratu du. Eneko Anduezak honi buruz esandakoak aurpegiratu dizkio. Guk ez ditugu marra gorria publikoki jartzen. Uste dut hori ez dela negoziazio baten egoteko modua. Abendurako akordiorik egon ote daiteken galdetuta, Euskal Herria Bilduko bozeramaileak esan du data hori Aitor Estebanek aurreikusi duela. Eredu ezberdina ditugu eta ez gaude ados. Akordioei dagokionez, Pello Txandianok ez du aukerarik ikusten etxebizitzaren alorrean lor daitekeenaz. Exekutiboak Euskal Herria Bildurena ezen beste eredu bat sustatzen duela esan du. Aukera gehiago ikusten ditu klima politika, hizkuntza politika, hezkuntza sistema, administrazioaren gaurkotzea, ala sistema instituzionala bezalako alorretan. EAJak berriz gizartearekin lerrokatua dagoen gobernu ikusten du Pradalesen exekutiboa. Joseba Díaz Antxustegirekin bukatu da EAeko lehendakariaren bilkura ronda. Kalean dauden kezkekin oso lerrokatuta dagoen gobernu eta lehendakari bat ikusi ditugula. Hautetsi jeltzaleak Espainiar zein euskal politikako moldeak ezberdinak direla nabarmendu du, alderdikidea duen lehendakaria defendatuz, Díaz Antxustegiren esanetan Imanol Pradalesek ez du ihes egiten arazoen aurrean. EAJaren bozeramalearentzat Pradalesen gobernuak herritarren kezkekin lerrokatu dauden erabakiak hartu ditu bere lehen urtean eta besteak beste osasungintza, euskara, segurtasuna industria edota hezkuntza bezalako esparruetan. Eta arlo politikoaren eztabaidari beste ekarpen bat Eneko Anduezak gauzatu duena izan da. EAeko estatus berriaren bueltako eztabaida oztu egin du, iragarri baitu lanak aurreratuak daudela, legebiltzarrean egin ziren lanak horitaraziz. Uste dut bat gatozela, gai hau alderdi politikoen artean eztabaidatu behar dela, esate. Halare, lerrogorria berretsi du Anduezak, soberanismoa.
El escollo sigue siendo el de siempre y mientras algunos no se descabalguen de su empeño de imponer sus obsesiones independentistas, soberanistas, pues evidentemente nada tendremos que hacer. Yo siempre he dicho que las vías unilaterales solo nos llevan al fracaso y en la cuestión de lo que algunos llaman derecho a decidir, que no deja de ser el derecho a autodeterminación, el Partido Socialista no va a cruzar determinadas líneas rojas. Todo lo que se pacte tiene que ser de común acuerdo con el Estado y dentro del marco constitucional, del marco jurídico vigente. Todo lo que salga de ahí, evidentemente, no contará con el apoyo del Partido Socialista de Euskadi. Informazioaren aria. Bigarren aldiz erasotu dute Sumut flotilla eta ez da zauriturik egon. We immediately saw there was a drone. We were not sure if it had a material on it or not in order to call for an emergency. And it struck on the top deck. Eskifaiako kidek drone bat ikusi dute, baina ez dute ikusi bombarik ote zuen. Jaurtigaia ontziaren aurrekaldean erori da eta su hartu du ontziaren zati batek. Eraso hauen aurrean gazara joateko asmoak berretsi dituzte Sumut flotillako kidek. Zorionez ez da sauriturik egon, baina guk azpimarratu nahi duguna da, atentzioa gazan jarri behar dugula, izan ere Israel ari da saiatzen flotilla honi eraso egiten, gaurko egunean gazean gertatzen ari dena eskutatzen. Israelek Hamasen negoziaketa taldea erasotu du Dohan, 6 lagun hil dira eta kinka larrian gelditu dira negoziaketak. Hamasek berretsi du erasotik bizirik irten direla negoziatzaileak. Israelek beste pauso bat eman du, Gazako hiriko erasoetatik harago Dojako negoziaketak lehartu ditu bertako Hamasen negoziatzaileak erasotuz. Ordezkariak bizi diren auzoaren aurka jo dute, erasoan 6 lagun hil dira. Hauetako 2 Haman Khalil, Al-Yahya eta Jihad Labat dira Palestinako mugimendu negoziatzaile buruaren bulegoko kideak. Benjamin Netanyahuk erasoaren ardura guztiak bere gain hartu ditu, Israelgo armada eta inteligentzia zerbitzuen eraso guztiz independentea dela esanaz. Erasoak Ameriketako Estatu Batuen baimena izan du eta zehaztu dutenez Katar jakinaren gainean zegoen. Dojak aldiz erasoaren berririk ez zuela esan du. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 4 Euskal Herriko hainbat albiste ezberdin aipatuko ditugu ondorengo minutuetan. Donostiako Egiauzoko Jose Mari Dorronsoro Malas Etxebarria erabat aske gelditu da 32 urteko espetxaldiaren ostean. Espainiar auzitegiak onartu dute bere kondena 2023 urteko uztailean bukatua egon behar zela, baina konputo bikoitza ez ezartzearen ondorioz 2 urte gehiago eman ditu preso. Lehen Frantzian izan zen preso, 7 urtez eta gero Espainian Puerto de Santa Marian eta azken urteetan martutenen hurbiltze prozesuaren baitan. Iaz onartu zioten 3. gradua eta azken hilabeteotan baliabide telematikoekin bete du zigorraren azken zatia. Orain 70 urterekin erabat aske da. Dorronsoro da konputo bikoitzaren indargabetzeak askatasuna ekarri dion 4. euskal presoa, Balbino Sáenz Olarra, Alberto Plazaola eta Jon Mirena San Pedroren ondoren. Angel López Antia ere aplikatu zaio irizpide berria. Sare eta etxeratek salatu dutenez, lege aldaketaren ondorioak motel ari dira aplikatzen eta dozenaka presoren egoera hobetu beharko luke. Eta baita ere aipatuko dugu, diadan izango direla gure eskuko ordezkariak, hain zuzen, helduden ostegun honetan dute Katalunian Diada Nazionala eta ANC eta Omnium Kulturalek ekimen ezberdinak antolatuko dituzte, horeitarazteko diada eguna ere badela. ANSek, Omnium Kulturalek eta beste zenbait elkartek antolaturiko manifestazioan parte hartuko dute, gure eskuko kidek esan moduan. Mes motius kemai, lelopean, gure eskutik harremanak estutzeko eta euskal gizartaren babesa adierazteko batuko direla azalduko dute, eta aurtengo dia da, Bartzelonan, Tortosan, ala Gironan ospatuko dute, eta elkarretaratzeak urtero bezala, arratsaldeko 5 eta 14 hasiko dira. Eta Nafarroan berriz, esango dugu, bertako gobernuak egindako inkesta baten arabera, 7,5 puntukoa da, herritarrek aldaketa klimatikoaz duten kezka, mundu mailan kezka handiagoa da, Nafarroan baino, eta 2022 urtean, batez bestekoa, 7 puntukoa zen.
Inkestak adierazten duenez, emakumeak gehiago kezkatu ohi dira aldaketa klimatikoaz gizonak, baino emakumeek 7,7 puntu ematen dizkiote planetari buruzko kezkari eta 7,6 Nafarroari dagokionez eta gizonek 7,3 eta 7,2 puntu. Adinari dagokionez 45 eta 59 urte bitarteko pertsonak dira gehien kezkatzen direnak, ondoren 60 urtetik gorakoak. Gazteak dira interes gutxien dutenak. Iruñean 81,3 adierazi du ingurumenari buruzko informazioa bilatu duela, gainerako eskualdeetan 64 inguruko datuak lortzen direlarik. Goizeko 8 eta 18 kontu ekonomikoak ere, baina bereziki enplegu arloko kontuak aipatu beharra dauzkagu. Maderas de Jodi enpresak bere 151 langiletatik 39 kaleratzea proposatu du. Enpresa batzordea kaleratze kolektiboa bertan bera uzteko eskatu diolarik zuzendaritzari. Enpresak produkzioa eta organizazio kontuak argudiatu ditu kaleratzeak babesteko. Izan ere produkzioaren zati bat enpresako beste fabrika batzuetara eraman nahi dute. Sindikatuek ordea kaleratze kolektiboak ez gauzatzeko eskaera egin dute. Gauzatzen bada iraileko 16 eta 18 greba egunak deituko dituzte. Hain zuzen, Arabako diputatu nagusiak erabaki enpresaren zuzendaritzak hartu duela zehaztu du, Errioxan dagoen zuzendaritzak zehazki. Arabako diputazioak bilera itxi du zuzendaritzarekin azalpenak eskatzeko. Lo que hemos hecho es ponernos en contacto con esa dirección de la empresa en La Rioja para mantener una reunión que se va a producir en breve con esa dirección de la empresa en La Rioja y, bueno, trasladarles una demanda de explicación, que nos digan cuáles son los motivos de esta pretensión de ERE y hacer todo lo posible ante esa empresa por intentar impedir que se produzca ese ERE. Eta BSH-ren enplegu erregulazioko txostenaren akordioak kaleratzeak atzerazin bilakatzen dituela berretsi dute. Lab eta elak epaitegietara eraman duten enplegu erregulazioko txostenak lan ikuskaritzaren babesa jaso du. Lan ikuskaritzak zehaztu duenez, 609 kaleratzeak ez dira proportzionalak eta ez dago antolakuntza edo produkzio arazorik. Abia puntu honekin, lab sindikatuak kaleratzeak salatu ditu, baina UGT, Komisiones Obreras Atis eta Solidarik sindikatuek enpresarekin itxi duten akordioak kaleratzeak atzera ezin bilakatzen ditu. Sindikatu abertzaleak zehaztu duenez, aldaketarako aukera bakarra akordioa sustatu zuten sindikatuek gehiengoa galtzea izango litzateke. Era berean, labek instituzioen gaitasun falta salatu du. Eta Bilabesetako garraiolariak eten partzialera itzuli dira. Momentiz, TCC enpresari hitzarmenaren negoziak eta eskatzen diote, etenak plantillaren 83%aren babesa izan du, goizeko 6-etatik 8 arte burutu da, zerbitzu minimoak 60%koak izan direlarik, eta eten gehiago ere aurreikusi dituzte, irailak 11, 15, 17, 19, 22, 24 eta 26. Iruñako partzuergoaren esanetan, etenak 83.000 bat bidaiarietan eragina izan du. Eta baita ere, Yolanda Díazek bere gain hartu du, lanaldi murrizketaren porrota, eta mobilizaziorako deia egin du ere. Pepek, Voxek eta Juntsek, 177 eserlekuko gehiengo absolutua dutenez, beto ezarriko diote, gaur gobernuaren arauari eta parlamentuko tramitetik kenduko dute. PPek, Voxek eta Juntsek osoko zuzenketak defendatuko dituzte gaur, lege proiektua gobernuari itzultzeko. Testuinguru horretan, Yolanda Díazek onartu du ziurrenik gobernuak porrot egingo duela. Mañana probablemente haya una derrota parlamentaria, pero hay derrotas que se ganan en la calle y sobre todo en la historia de la lucha de clases sabemos muy bien quién gana a lo largo del tiempo. Yolanda Díazen argudioaren ildotik, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek mobilizazioak iragarri dituzte asteazkenean Gorteetako plazetan Kongresuaren aurrean lege proiektua defendatzeko. Eta betion telelaguntza zerbitzuko langilek elkarretaratzea burutu dute Bilbon, 3 langilek jasandako erasoak salatzeko. Koldo Uria langileen batzordearen presidenteak salatu duenez, ez dago langileak babesteko protokolorik. Erasotzaileak zerbitzutik kanporatu ditzatela eskatu diete Lakuari eta Ilunioni enpresari. Informazioaren aria.
Goizeko 8:22 nazioarteko hainbat albiste aipatuko ditugu, baina bereziki azken orduko bat nabarmendu beharra dugu. Poloniako armadak alerta maila gorena ezarri baitu Errusiar droneak bere lurraldera sartu direlako. Poloniako armadak alerta maila gorena ezarri du gaur goizean Errusiar dronek Poloniaren aire espazioa behin eta berriz urratu dutelako. Poloniako aginte operatiboaren arabera, dronek aire espazioaren segurtasuna kolokan jarri dute astearte gauean Errusiak Ukrainiako helburuetan eginiko eraso masiboaren ostean. Operazio militarrak goizeko lehen orduetan hasi dira eta Poloniar hegazkinak eta aliatuak aire espazioan ari dira lanean. Era berean, radar bidezko errekonozimendu sistemak alerta maila gorenera iritsi dira. Eremu mehatxatuak ekialdeko Podlakia, Masovia eta Lublin probintziak dira eta Poloniako agintariek herritarrei etxean geratzeko deia egin diete operazioak irauten duen bitartean. Armada Poloniarren komandante operatiboak NATOren babespean beharrezko guztiak aktibatu ditu aire espazioaren segurtasuna bermatzeko. Komunikatu baten arabera prebentziozko operazioak dira eta helburu nagusia aire espazioa ziurtatzea eta herritarrak babestea da batez ere eremu mehatxatuaren inguruko eremuetan. Donald Tusk, Poloniako lehen ministroak isa sare sozialean adierazi duenez, Poloniako aire espazioa urratzen ari dira eta etengabe komunikatzen ari da presidentearekin eta defentsa ministroarekin. Poloniako lehen ministroordeak lasaitasuna eskatu die herritarrei eta azpimarratu du NATOren komandoarekin etengabeko harremanetan direla. Eta aipatuko dugu baita ere protestak izan direla Nepalen, bertan lehen ministroak dimisioa eman du, gobernuaren aurkako protestetan 25 pertsona ostean, marxista-leninistek eta maoisten gerrillarien ondorengoek ere gobernuaren kanporaketa eskatu dute. Nepalgo gobernuak sare sozialetako 26 plataforma blokeatzeko agindua eman zuen tartean WhatsApp, Instagram edota isa sare sozialak hauek subirautza nazionalaren kontra egiten dutela argudiatu zuen. Blokeoa hark herrialdeko ustelkeria salatu eta klase politikoaren kanporatzea lortzeko mobilizazio indartsuei eman zien bide. Z generazioa deitzen denak alegia 1997tik 2012 jaiotakoek deitu zituzten protestak. Gogortzen joan dira eta haien kontrako errepresioarekin erantzun du gobernuak. Katmandun 25 lagun hil eta 300 gora zauritu dituzte. Lehen ministroak kargua utzi du, bere etxeari manifestariak su eman ondoren ministroen alderdien egoitzen edota beste zenbait alderdi politikoen eraikinak ere erre dituzte. Eta Sudan eta Egiptoren kontrakotasuna izan arren, Etiopiak Nilo ibaian urtegi erraldoi batera eraiki du. Afrika osoko proiektu hidroelektrikorik handiena da eta 3 herrialdeen artean ura kontrolatzeko duten urte askotan gatazkaren ondorietako bada. Etiopiak bere ekonomiarentzat ezinbestekotzat jo du proiektua, bestek eraso nazionaltzat hartu dute. Sudango mugatik 15 kilometrora eraiki du urtegi erraldoia Etiopiak. Azpiegitura goraipatzeaz gain, beste lurraldeak lasaitu nahi izan ditu, Nilo ibaiaren azpitik daudean Sudan eta Egiptori minik ez diela eman nahi esanaz. Kenia, Somalia, Djibouti eta Hego Sudango presidenteak izan dira ekitaldi horretan, 125 milioi biztanle ditu Etiopiak eta bere energia kontsumoarentzat ezinbestekotzat jo du urtegia. Sortzen duen gehiegizko energia beste herrialde saldu nahi du gainera. Bien bitartean Egiptok eta Sudanek euren ur segurtasunarentzat mehatxua dela urtegia eta Niloren inguruan egin diren akordioak urratzea egotzi diote Etiopiari. Kirol aria naiz irratian. Goizeko 8:26 kirol kontuak ere aipatuko ditugu, batetik protesten ondorioz 8 kilometro aurreratu dute bueltako etapa amaiera, etapa Egan Bernalek irabazi du esprinan Mikel Landa aurreratuz. Malen Frantsesen, egunon.
Egunon Pegi eta egunon entzule, Pollo eta Castro de Erbil arteko ibilbidea protestaz lepo egonda, irteera neutralizatuak aurre ikusitakoa baino gehiago luzatu da, eta azken mendatean manifestariek errepidea moztu dute. Etapa iesaldiarekin amaitu da Marc Soler, Andrea Baggioli, Jefferson Cepeda, Nico Denz, Mikel Landa, Egan Bernal eta beste 9 txirrindularik aurrea hartu dute, baina grobako gainean lehenbiziko biak Bernal eta Landa izan dira. Altunak ezin izan du, Masters CaixaBank finalerdietako aurkezpenean egon, txapelketa 7 bikotek hasi zuten eta torneoaren amaiera heltzear da. 2 finalerdiak Nafarroa arenan jokatuko dira. Elordi Albixu, Zabala Mariezkurrena, bigarrena eta Altuna hirugarrena eta imaz, Jaka eta Zabaletaren aurka dira 2 finalerdiak. Altunak ezin izan du partidako pilota hautatu gastroenteristisak jota dago eta 2 finalerdiak ostiral gauean jokatuko dira eta Garaiek finala jokatuko dute igandean. Eta azkenik aipatuko dugu Jaialai Ligeko onenek Carmelo Baldako lauko finalerako itzordua dutela. Finalerdiak hilaren 15 eta 22 jokatuko dira eta finala 29. Emakumeen artean aurreneko txapeldunak ere ezagutuko dira urten. Donostiako Carmelo Balda pilotalekuak erabakiko du 2025ko zestapuntako izarren artean zeintzuk nabarmentzen diren. Jaialdi guztiak 7etan hasiko dira eta pilotalekura gerturatzerik ez duenak EITB baten edo eitb.eus webgunearen bitartez ikusi ahal izango ditu partida hauek guztiak 10 eta 20an hasiko diren emanaldien bitartez. Emakumeetan edizio historikoa da hau Jaialai Ligen lehen urtea delako. Orotara 9 master jokatuko dira eta 20 zestalari arituko dira. Eskerrik asko Malen. Zuei. Mila 1934 eta 1945 artean zenbait emakume talde Ezkabako gotorlekuraino igo ziren espetxe horretako baldintza kaskarretan giltzapetuak zeuden presoi bizirauten laguntzeko. Horiek guztiak omendu nahi ditu Beatriz Larragueta, egunotan Iruñerriko mendian filmatzen ari den emakumeak dokumental labur poetikoaren bitartez. Hicimos un camino de tanto subir. Y hacía un frío, en invierno había nieve hasta la rodilla. Subí a traerles comida desde Segovia y ropa limpia. Aste arte honetan hasi dute grabaketa eta astebetez egongo da lantaldea lan horretan murgildurik Artikatik Mendimagaletik mendi tontorrerainoko bidea egiten. 1934 urtetik preso politikoak hartu zituen Errotxape alboko mendi honek hasieran iraultza asturiarrekoak eta ondoren 36ko estatu kolpekoak. Gizonak leku horretan baldintza kaskarretan pilatzen ziren bitartean emazteak, amak, aizpak eta ezagutu ere egiten ez zituzten emakumeak ezkabara igotzen ziren janaria ematera, arropa garbitzeko eta askotan falta zitzaien morala ere transmititzeko. Oso gertu izan dudan historia da eta oso berandu aurkitu dudan. Nire gerturapena dela beraientzat. Paisaiaren bitartez eta ezkabamendiaren bitartez emakume hauen historiara gerturatzea. Zuzendariak berak azaldu duenez, dokumentala ez da birsorkuntza historikoa, iraganaren eta orainaren arteko bidaia poetikoa, baizik emakume horiek iraki zuten elkartasun bidea egiten duena. Te vi que subías hacia el fuerte San Cristóbal, luciendo la estrella roja y los emblemas sociales. Luciendo la estrella roja Eta Josefin Kastet ala sortze deituraz Josefin Agirre izendatuko dute ostiralean inauguratuko den Doniban Eloitzuneko tren geltokiaren ataria. Fifin goitizenez ezaguna ere Komet sarean parte hartu zuen Bigarren Mundu Gerran hegazkinlari aliatuei ihes egiten laguntzen. 1928an sortu zen Agirre eta 14 urte baizik ez zituen Kometsareak Donibane Ziburu Urruña aldean zuen taldeko kide bilakatu zenean. 1941ko ekainetik 44ko abuztura bitartean arituko zen erresistentzia sarean sartu zen Kastet, bere ama Katalin Agirrerekin batera. Hegazkinlari britainiarrak errezibitzen zituzten, batzuetan Euskalduna hotelean aterpetzen zituzten, Katalin Agirrek bertan lan egiten
baitzuen, eta beste batzuetan aldiz ama alabak bizi ziren etxean hartzen zituzten. 2022ko ekainaren 8an zendu zen Josefin Kastet 94 urte zituela. Tren geltokiko atari berriaren inaugurazioa 9:30 izango da eta handik ordu betera omenaldi bat egingo dute Donibane Lohitzuneko hilen oroitarrian. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokionez bada nabarmentzako jazorarik? Aparteko arazorik ez errepidetan pegi. Eguraldiari dagokionez esango dugu egun lainotsua izango dugula gaurkoa eta temperaturak freskoak izango dira. Une honetan 9 gradu dauzkagu Gasteizen, 10 Iruñan, 13 gradu Donibane Garaziala Maulen, 15 gradu Donostia eta Bilbon eta 16 gradu Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak eskainiko dizkigu. Eguraldia berriz ere nahasteko joera hartuko du asteazken honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina orokorrean ateri eutsiko dio. Hala ere goizak aurrera ginala hodeiak ugaritzen joango dira, hodei basuak ugarituko dira. Mendebaldetik fronte bat iritsiko da eta eguerdirako zerua estali eta euritara joko du. Arratsaldean zaparradak bereziki kantauriar isurialdean botako ditu eta gehien bateki aldean, hau da Nafarroa iparpartean eta iparralden. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi. Eta gau partean soilik euria Gipuzkoa ekialdera, Nafarroa iparpartera eta iparraldera mugatuko da. Hala ere, litrota mintzat ez da euri askorik egiterik espero. Haizeak hego-mendebaldetik joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz, antzeko kokatuko dira, Kantauriar isurialdean 19 eta 20 gradu bitartean, eta hego isurian 22 eta 27 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz, Erriberan. Eta aipamen txiki bat ere egingo dugu, iaia goizeko 9:25 gutxi direlarik, hain zuzen, aipatu dugu lehen albistegi hasieran gaurkoa blokatze eguna dela Ipar Euskal Herrian, eta hain zuzen goizeko 6etan, Angelu eta Baion arteko Leroy Merlinen horregina zegoen deialdia, bertara protestan joateko, poliziak pertsona bat atxilotu du, eta Baionako poliziak ere blokatzea altxa eta ordu bete pasata, bertan blokatze horretan zeuden manifestari guztiak inguratu dituzte eta bertatik irten nahi duen oro banaka miatu egiten dute. Oraingoz behintzat ere esango dugu Biriatuko ordainlekuan ez dagoela eragozpenik, tren zerbitzua unkitua dago, zehazki Zeiete sindikatuko langileen 80% greban dagoelako, eta Hendaiatik abiadura handiko trenak eta beste zerbitzu batzuk irteten ari dira, hori bai, bidaiari gutxirekin eta txik-txak autobus sarea normaltasunez daukagu. Esan bezala, goizeko 9:25 gutxi dira. Aztu brum, egin pi. Beti garaiz, pi. Atezate, pi. Lanera, brum. Ez, lanera brumez. Lanera ere egin pi. Pi, pi, pi. Euskadi, ondo mugitzen da. Aurrera goaz jasangarria, kalitatezkoa eta pertsona guztientzat irisgarria den garraio publiko batekin. Eusko Jaurlaritza. Euskotrenek jakinarazten du. Bizikontzako estropadak Euskotrenekin. Tren zerbitzu bereziak zure traineru gustukoena anima dezazun. Ahaztu autoa, mugitu trenez. Ordutegiak webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea zalantzen gabe. Frankori eman zitzaion puntila. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzeran, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan,
urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Carrero Blanco pasatzen zegonean, ni danok boligrafoa genuen aboan. Tous les commandos, ils savaient des stylos pour le bruit. Onda espansiba engatikan. Batzutan esaten dute horrek transizioa baldintzatu zuela, oberako, baina bai, agian oberako izan ziteken, baina momentuan behintzat erregimen frankistak gogortu zituen bere ekintza guztiak, 2 edo 3 urte oso gogorrak izan ziren. Gabeko 9 aldea etorri zen, eta, ustez gendun notizio bat, nire haitxein bilokun zen, sarkentu eta etorri zen haitxeekin, eta haitxeekin zaren bentzion, modu hon bat, amai izateko 6.000 bertzi jogela, eta nire haitxeik izatzi jola, da modu hon bat, ama bat 6.000 bertzi jogela izateko. Y ens van deixar entrar a la mare, madre, hijo, y lo que le da la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco, como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos. No, que tienes todo el pueblo vasco. Amai izan zion, behar. Irabaziko zula semepila, hori hola izan zen, increíble, urte batzutan, zenba jende etorri izan. Zergatik txiki, etorkin asko Euskal Herrira, langileak eta txiki langile izan zen, fabrika batean sartu zen, Extremaduratik zetorren, eta orduan nolabait eskarmentu emateko, ez? Apurtzen zuelako erregimenaren diskursoa, ez? Euskaldunak dira separatistak, xenofoboak, razistak, eta begira. Hemen dago gazte bat Extremaduratik etorri berria eta gainera etan sartu da. El popolo unito vincerà in Spagna come ha vinto in Italia. Liberación, a ver, España de Franco. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. El día antes de morir, yo me acuerdo que me cogió la mano, estaba en la cama y estaba yo al lado, sentado al lado, me cogió la mano y me dijo, Alteza, lo único que le pido es que mantenga la unidad de España. Haustura ala erreforma. Belaunaldi baten autua ulertzeko podcasta. Asteazkenetan gaueko 9:00 Naiz Irratian, eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Informazioaren aria. Goizeko 9:30 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea, analisi mai ekonomiko izango dena ere, ikasturte honetan, Ainhoa Etxaide sindikalista eta Joseba Permatx ekonomilariarekin. Egunon, zer moduz zaudete? Kaixo, egunon. Jakin dugu, ondo joan dauda, adi egontzareta albisteren bati edo jazoera zehatzen bati? Bueno, egia esan ikustutu daran gauza desente gertatu direla, eta bueno, beti dago, ez gure herrian nekez aspertzen gara, eta bueno, ni konkretuki zarautzen bizi naiz, eta txikita eta egiren pankarta zela gora eta bera kanpoan geunden, da bueno, nahiko 4.000 sortu da horren inguruan, bai. Bai, patuko dugu horixe bera gaurko honetan ere, Ainhoa, zure kasuan? Egunon, bai, ondo, irakurri nun artikulu bat interesgarria, honek Garbine Birrun epaileak idatzitakoa, ez desberdintasun dagoen udara, oporrak eta atsedenaldiaren artean. Eta uste dut ondo egin duzula udaraz galdetzen eta ez oporrak eta atsedenaldiaz, porque bai, eman ditu hilabetea hogetan zertan egonen zetenituak. Uda akabera honetan aipatu izan dugun bestelako albiste bat ere bada, estatu frantsesaren krisi politikoa,
badauka, estatu errepublikanoak lehen ministro berria, Sebastian Lecornu, hori bai, gobernu buru aldatu arren, ez da berbesteko erabakia izan protestak eteteko. Estatua blokatzeko deia egin dute gaurko honetarako eta askok Emmanuel Macronen kargugabetzea eskatu dute ere. Estatu frantsesaren gobernu krisiaren baitan protesta eguna izango da gaurkoa. Guztia blokeatzeko deia egin dute 54.000 milioi euroko murrizketak iragarri ostean, beraz ez da nahikoa izan lehen ministroaren aldaketan. Orain artean Beiruren gobernuko defentsa ministro zenak Sebastian Lecornuk sortu berri du gobernu berria. Emmanuel Macronen 5. lehen ministroa izango da. Bere helburu nagusia aurrekontua eta oinarrizko akordioak lortzea izango dira. Karguak aldatu arren haserrea nabaria da, fasismoaren gorakada, justizia sozial falta, ala krisi ekologikoak bezalako arrazoiek eta lehen ministro hautatzeko Macronek 2024 urteko hauteskundeen emaitzei kasurik egina ez izanak protestak piztu ditu. Frantzia intsumituak Macron beraren kargugabetzea eskatzeko proposamena erregistratu berri du parlamentuan, hala ere ez du etorkizun handirik izango ekimen honek. Alderdi sozialistak ez duela proposamen babestuko iragarri du. Euskal Herrian goizeko 6etan hasi dira protestak, lehenbiziko helburua Angeluko errepideak eta Dasaul lantegia blokatzea izan da, manifestariek errepide hartu dute eta poliziak kanporatu egin ditu. Eta jakin dugu baita ere, Isi Euskal Herri Irratiak zehaztu duenez, manifestari bat atxilotu du poliziak, eta honetaz gain, errepidetik aterarazitako manifestari guzti horiek inguratu egin dituzte, eta zirkulu horretatikan baten batek irten nahi baldin badu, poliziaren miaketetatik igaro beharko du. Goizeko 10etan manifestariak Baionako Enrik Grenet zubian bilduko dira, autoak motel igaroko dira bertatik, eta jakin badakigu ere, biriatuko bidesarian une honetan lasaitasuna dela nagusi, ez dagola inolako jazoerarik. Beraz, testu inguru honetan, jakin nahi dugu, ea nola ikusten dituzuen protesta hauek, Macronek 5. lehen ministro izendatu du, eta ematen du akaso, ez dakit, askotan, ziurraski ministro aldaketa bakoitzagatikan hautetxe ezberdinak edo Pello Dufo bera ere elkarrizketatu dugu, eta askotan aipatzen dena da, errezeta berdina aplikatuz, emaitza ere azkenean berdina izan daitekela, Ainhoa, zurekin hasiko gara. Bai, atzo entzun nuen berriro ere Pello hori esaten eske arrazoi osoa du, ez? Azkenean egia da ez daukatela irten bide errezik, zegoelako hauteskundeetan erakutsi zen bat arrazi bat jartzeko eskuin muturro hori, baina horrek ez du esan nahi arrazi horri osatzen dutenen artean adostasun edo akordio handirik daudenik zerbait eraikitzeko, baina egia da ere arrezi hori eskerretikan eraiki izala. Orduan, gobernua osatzeko hauteskundei begiratuko badiozu eta normalean horrela egin behar dela esaten denean, ezin duzu beti eskuineron junt eta are gutxiago Bairuk proposatutako neurri horiek mahai gainean jarri eta pentsatu herria ez dela saldatuko eta eskerretikan dagoen gehiengo hori ez dela kaleraterako protesta egitera, ez? Orduan bai iduritzen zaite logikoa kalean ikusten ari garena, emaitzak esaten zutelako politikak eskerretik egin behar direla eskatzen duen parlamentu bat dagoela edo horrek daukala babesa, eta ikusi beharko da orain nora begiratzen duen berriro ere osatzeko, ez? Edo, ja erabaki du, edo, izena egon arren. Esan nahi, atzera egiten ez bada proposamen horietan, izango da berriro ere izen desberdinak, terapia berdinak eta emaitza oso antzeko neri oso kezkagarria iduritzen zait, 5 ministro ainepe motzean jarri behar izan dituenak, benetan egonkortasun bat lortuko duela petxatzea, ez? Joseba? Bai, nik lehenik eta behin adostasun erakutsi Ainhoak oraintxe bertan esan duenarekiko, ez? Eta nik igual gehitzearren edo egingo nuke irakurketa orokorrago bat, nik uste dut maila batean, estatu frantziarren gertatzen ari dena kokatu daitekelako, ulertu daitekelako Europa mailan gertatzen ari den guztien inguruan, eta esango nuke agian mundu mailan, ez? Nik uste dut realitate
gordina dela bagatozela, 20. Mende batetik, nun, Estatu Batuak eta mendebaldeko ekonomiak izan dira, nolabait, munduko ekonomia aurrera atera dutenak, hori aldatzen ari da, 21. mendean, garai batean Estatu Batuak baldin bat ziren liderrak, nik uste dut orain Txina eta Txinaren bueltan, eraikitzen ari diren herrialdeak eta ekonomiak dira, nolabait, munduko ekonomiatik tirakari direnak, eta horrek nik uste dut ere, mendebaldeko ekonomian argia piztu dituela. Horren aurrean, lehenko urtean Europan arau fiskalak onartu ziren, arau fiskal berria, nolabait Maastrichten bere garaian, onartutako arau horiek eta gerora ere mantendu direnak etengabe, murrizketa sozialak eta privatizazioak eta estatuaren esku hartzea negatiboki baloratzen zituzten arau horiek moldatu dira, eta kasu honetan moldatu dira bi gauza esateko. Batetik murrizketa sozialekin jarraitu behar dela, baina baita ere nolabait estatuak esku hartu behar duela ekonomian, eta nolabait inbertsio beraik deitzen dizkioten inbertsio estrategikoak behar direla. Eta hau dena esaten dut, finean, orain Estatu Frantziaran gertatzen ari dena, maila batean, nik uste dut herritarrak oso garbi konturatzen direla, momentu honetan iragarri dira, 54.000 milioiko murrizketa batzuk, baina egin berean, aipatzen dituen inbertsio estrategiko hoien ondorioz, Estatu Frantziarra pasatu da defensa gastuan, 30.000 milioi gastatzetik, 2027an gastatu nahi ditu 64.000 milioi. Hau da, esaten ari gera, egin nahi diren murrizketak defentsa gastuan gastatuko dena, baino desente gutxiago dela. Eta nik uste dut, urtetan esaten nuen bezala, herritarroi esan zaigu, estatua nolabait txikitu hartzala, murriztu hartzala, bere horretan esku hartze hori txikia zala, nik uste dut, herritarra geroz da ageriago konturatzen dira, batetik estutu egiten gaituztela, langileoi, baina era berean badagoela dirua, edo armak erosteko, edo Next Generation funtsekin enpresa handiei dirua emateko, eta nik uste dut horrek noski haserre handia sortzen duela, eta horrela ulertu behar da, nik uste dut momentu honetan Estatu Frantziarran gertatzen ari dena, eta gaurko deituta dagoen deialdiaz. Pasaituan jarraituko dugu hitz egiten aipaturiko elementu guzti hoiei buruz, baina gaurko blokatze egunarekin ere bat egin du LAB sindikatuak, Argitxu Dufo bertako ordezkaria da, egunon? Bai, egunon zuei. Atxilotu bat egon omen da Baionako elkarretaratzean, ez dakit honen berri baote duzuen, zer gertatu da? Bai, anginen goizeko 6-etatik, bide bat blokatzeko asmoz, bat egiten dugulako deialdiarekin, eta baliatzen dut zuen antenean izaitea, salatzeko argiki poliziaren bortizkeria, hasieratik blokaketa haintzin hasi dira provokazioetan eta jendea miatzen eta baita ere azpimarratu nahi nuen nola poliziak oztopatu duen kazetarien lana goizean. Gero egia da atxilotu bat egon dela eta momentukot ez dugu berririk. Horre, lehen ministroa ere aldatu eginda Estatu Frantsesean, aldaketa honekin arazoak konponduko dira? Ez, eta erraiten egunen bezala ere, bai guk demisionatzea edo konsientziarik ez jasotzeak ez duela arazoa konponduko, eta baita ere, beraz, lehen ministro bat izendatzea blokaketaren bezperatik ez duela ez erradatuko zerretik, zeren ASR soziala hemen badago, ja, eta ez da ministro baten arazoa edo azken hamarkada hauetan eginak izan diren autu politikoak eta gobernatzeko autuak esalatzen dira, eta hor aldarrikapenetan eta nola ez eskatzen da justizia soziala, justizia fiskala, ikusten da ere Macron poderean denetik ultra aberatzek nola batzutan doblatu, biderkatu ituzte haien aberastasunak, eta parareroan nola prekaritatea areagotu da, beraz. Horrek sortzen du kriston ASG bat, eta gaur gauzatzen dena blokaketen bitartez. Horre, zehazki, gatazka honen elementu nabarmenetako bat ere bada, 54.000 milioi euroko murrizketeak izango lituzken aurrekontua.
baina baita ere, murrizketa hori iragarri baino 2 egun lehenago, okerrez banago uztailak 13an ere, iragarri zen gastu militarraren goratzea, eta azken hau, ez dakit hainbeste aipatzen den azken aldiko eztabaida politikoetan, gehiago aipatu izan dira dimisio kontuak, lehen ministro hautagai posibleak, ez dakit? Bai, eta guk zen dugu honi maskarada, Pariseko maskarada politikoak. Eta egan duzun bezala, arazoa ez da pertsona batena edo, da ze autopolitikoak egiten diren, eta beraz honekin lotzen dut, bai. Eta omen zorra tipitzeko denok egin behar ditugula esfortzuak, denok. Baina zorra hori ez da gurea, eta beraz ez da guri faktura, zorra honen faktura pagatzea. Egan dudan bezala, ekonomiak ez dira gure bizkar gainean eginen, esfortzuak, edo esfortzuak gainera ez dira izanen haientzat, dira aberatzentzat eta patronala handiarentzat. Erraiten dugu ez beti dirua badagoela eta hori errealitate bat da. Frantzes estatua da munduko 7. Herri aberatsena. Beraz, aberats gutxi eta pobre geroz eta gehiago eta hain. Beraz, hor erraiten duguna da ez zorra hori apaltzeko, badira beste autuak egiteko eta guk presioa herritar langile gisa, presio hori jartzen dugu, bideratzeko austeritate nola egan aurrekondu batetik, eta pasatzeko beste sistemara nun aberatsak banatuak diren denan artean, eta nun langile guztiok duinki bizitzen algaren. Baitare jakine dugu, gaur blokatze eguna delarik, hemendik aurrera, 9:00 aurrera, zer-nolako ekintzak egongo dira? Bai, ni hor naiz enpresa, adibidez hor enpresa baten aintzinean, dazo enpresa aintzinean, eta dazok ere nola ilustratzen du gaur dagoen krisia, dazo da armamendu enpresa bat, beraz, etekina ateratzen duena gerlari esker, eta hori ere ez da unargarria, eta dazo da famili handi bat Frantzes estatuan, ez dituenak bere zergak pagatzen, prentsa duena eta abar, beraz hor, ez da blokaketa simboliko bat, zeren blokatzen da, baina nahitara olako enpresa bat ere blokatzen ditugu. Hain zuzen, enpresa zehatz horren blokatzearekin eta aipatu berri duguna, aurrekontu militarraren hazkunde horrekin, ez dakit, batzuetan ere eman dezake akaso estatu frantsesak izango luken berreskurapen ekonomiko horren pisu ere armagintzaren industriari jarriko zaiola, horre lanpostuak egon daitezen eta diru mugimendua sortzeko, bereziki sektore motor bilakatuz armagintzarloa? Bai, egia da gobernu honen aitzakia beti dela enpleguarena, eta gu beraz zuzenean unkituak gira, sindikatu gisa, langile bezala, baina gu beste enplegu modelo batean sinesten dugu, eta dirua egiteko, etekina egiteko, ez dira aitzaki guziak hartu behar, eta guretzat gerlak ez da aitzaki on bat, eta nola ez on bat, ekonomiak egiteko, edo hortik etekinak ateratzeko. Beraz, olako industrian, arloan, badira birmoldatzeko eta enpleguen transferentziarako gauzak pausuak egiteko, iritsi da momentua. Ezin dugu estatu baten ekonomi guzia oinarritu, hiltzen duen ekonomia batekin, hiltzen duen jendea sektorearekin barkatu. Eta baita ere, propioki esango dugu ere, Macron beraren kargu gabetzea eskatu duela Frantzia intxumituak, nola ikusten duzu aukera hau? Zer, demisioarena, dimititzearena, nola ikusten du, hor konturatzen gira, iritsi dira momentu bat, nun ezin du gehiago gobernatu Macronak ez da, eta ez du lortzen majoritaterik sortzen Frantses Asamblada nazionalean, eta hor beraz, parte batez, eta parte handi batez, ez dugu guk blokatzen, baizik eta Macronek blokatzen du poderea atxikiz ez. Beraz, noski bere demititzea begionez ikusten dugula, gu ez dira politikariak, baina ala ere langile gisa ez dugu beste alternatibarik ikusten, eta baita ere, ezan edut, errotik aldatzeko ere sistema, eta zinez martxan jartzeko beste
programak beste proposamenak direnak, langileen alde eta hori ez da Macronen asmoa, eta gainera ikusten da nola lotzen den poderera, gaur ikusten dira ere ateratzen diren analisi guztietan edo azterketa guztietan zenbat jendek, zenbat herritarrek bere demisioa eskatzen duena, eta orain, esan nahi dut, demokrazia batean balin baginen, benetan, bere demisioa pausatuko zuen. Eta jakin nahi dugu baita ere ondorengo egunetarako mobilizazio gehiago ikusten dira? Bai, beraz, gaurkoa eta olako mugimendu bat ez da, ez dute, gaur sindikatuak barkatu, babesten ditugu olako ekimenak, baina mugimenduak badu ez, askatasuna zen edut gaur izaiten alko dira beste ekintza mota batzu ere, eta aldiz, bai, hori da, bi greba egun garrantzitsuak, hurrengoa izanen dena irailaren 18an, beraz, greba egunak eta mobilizazioak, eta hori estatu mailakoa, eta baita ere, uda hasieratik, ari dira beste greba bat antolatzen eta eraikitzen, hor gehiago zuzenduta medikuntza sozialeko eta funtzio publikoko langileei begira, beraz, Euskal Herritik erabakitako eta eraikitako greba egun bat urriaren 9an. Badio, ongo bera bi data horietara eta egon daitezken gaiontzeko mobilizazioetara ere, Argitxu Dufo barkatu, eskerrik asko gurean izateatik, nasi naiz. Mire esker zue, ipasa egunon. Berdin, naske data guzti, ari helduko diogu eta esango dugu Macronen kargu edo, ea jokoan ote dagoen, dimisio aukerak hor badaude, Goranzko joera ere bai, dimisio eskaera horietan, Joseba, aukera hori nola ikusten duzu, Macronek ez du gehiengorik lortzen asamblean, zerbait beharko du? Bueno, egia esan, nik uste zaila dela, jakitea zer gertatu daiteken hurrengo egunetan, nik uste dute gaur egun bizi dugun mundu honetan gertakariak askotan biderkatu egiten direla, eta horrek aldaketa handiak eragiten ditu. Nik uste dut berak bere esku dagoen guztia egingo duela, bere kargoan mantentzeko, baina egia da, zailtasun handiak izango dituela, batetik berak aurrera atera nahi dituen aurrekontuak eta politikak nolabaiteko babes instituzionala izan dezaten, hori legebiltzarrean edo asambladan, baina horretarako ere bai, komin hartan nolabaiteko babes sozial bat ere beharko du, eta ez dut uste babes sozial hori izango duenik, eta gaurko blokaxetik aurrera nik uste dut, horri ireki daitekeen protesta zikloak ere asko baldintzatuko dela, beraz, ikusi beharkoa, nik egia esan momentu honetan ez naiz gai jakiteko aguantatu ahal izango duen, edo azkenan honetan ere hauteskundeak deitzeko beharra egongo den. Ainhoa? Bai, nik uste dute, nik ez dute, oso txarra naiz gainera postuak egiten eta txarrak irabazten, baina nik uste dut gainera, zaila dela jakitea, lehen pentsa ezin ziren egoerak orain ja arruntak bilakatu direlako, ez? Lehen esaten zen, aurrekontu batzuk ez zituen gobernuak, ez zuela ibilbiderik, eta kasi aurrekontuak bertan bera gelditzea, bazen hauteskunde deialdia zuzenean. Eta momentu honetan ikusten dugu, eztabaidatzen ari garela, ibilbide edukiko duen 5 ministro izendatu behar izan dituenak, ez? Lehen krisi politikoak ziren, gainditu egin behar zidan, eta orain bagaude egoera baten, krisi politikoak gestionatzea den jokabide politiko nagusia, ez? Eta orduan, krisiak izan daitezke, eta izaten dira trantsizio garaiak, baina izaten dira oso luze egon iraun dezaketenak, ez? Horregatik, badaude kontzeptua como ez egonkortasun politikoa, eta horrela, esanahia agian berdina izaten jarraiten dutena, baina egoera honetan ez dakitela ze futuraino diren baliagarriak, ez? Eta azpimarratuko nuke Argitxuk esandakoarekin eta egin duzun galderarekin hori ez, industria armamentistikoa izango den industriaren krisi orokorraren aterabideetako bat, eta neri berriro etorri zait burura barne produktu gordinaren adierazlearen eztabaida, ez? Berdin zenbatzen dira ospitaleak eraikitzea edo bombak eta armak egitea, ez? Eta ze punturaino ez den hori adierazle egoki bat ekonomiaren osasuna neurtzeko, ez? Orduan,
Gertatzen zait, prebisioak egiteko adierazleak aurre ikuspenak eta aurrekariak behar dituzut, ez dakit ze punturaino gaur arte ezagutu ditugunak edo erabilitugunak balio duten gaurko egoerak irakurtzeko. Segituan jarraituko dugu aipatu duzun horretatik tiraka, baina goizeko 9:00 heldu zaizkigu eta azken ordukoen berri jaso beharra dugu, oroitaraziz gaurkoa blokatze eguna dela, François Bayruren dimisioak eta Sebastian Lecornu, lehen ministro berriaren izendapenak, ez du mugimendu sozialen haserre eta auspo aldatu, eta azken astetan lehenik sare sozialen bidez eta ondoren sindikatuek babestuta bantolatutako blokatze eguna dugu gaurkoan Ipar Euskal Herrian, estatu frantses osoan baita ere. Zala Badiela, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, hori da izango dugu, egunean zehar gertatzen denaren ingurukoak momentuz hauxe da egoera. Goizeko 6:30 blokeatzea hasi eta 10 minutura desegin du poliziak Baionan, Leroy Merlinen saltoki aurrean, atxiloketak egin dituzte eta banderola kendu. Orain bidea libre atxikitzen dabil polizia mobilizaziotik lekutu nahi duten manifestariak banaka miatzen dabil polizia. Biriatuko ordainlekuan Ipar Euskal Herriko beste ohiko blokeatze puntu batean normaltasun osoz dabil trafikoa eta ez dago mobilizazioarik bertan momentu. Zendaiako tren geltokia zerbitzua ematen ari da, goizeko 7 eta 12 Pariserako abiadurandiko trena ohiko moduan atera da. Ter zerbitzua ere DGT Txeminotz sailean langileen 180 greban dago sindikatuaren arabera eta zerbitzu batzuk autobusekin ordezkatu dituzte. Hendaiako tren geltokitik trenak abiatzen ari dira, baina bidaiari oso gutxirekin. Herritarrek joan etorriak saiestu eta moldatzea aurre ikusi dutelako, eta bestalde Baionatik Donibane Garazirako tren zerbitzua ere autobus batekin dago ordezkatuta. Momentu honetan dugun azken berria, goizeko 8 eta 20 manifestariak Baiona erdialdera hurbiltzen hasiak direla. Adi egongo era, baina adi egon berra dugu baitare eguneko bestelako nondik norako ez, Iraia Kamra, egunon? Egunon Peli eta egunon entzulea, gaur irailaren 10, hauek dira gaurko aurreikuspenak. Zaloak aipatu bezala politika eta gizartean gaur mobilizazio eguna izango da Frantzia, Beiruk bultzatutako murrizketen aurka. Horrez gain Tuteratik Hendaiara, desde el Río hasta el Mar, martxa abiatuko da 10:00 8:00. Euskal Herriko Unibertsitateak 2025-26 ikasturtearen irekiera ofiziala izango du gaur 11:30 Pradales lehendakariaren eta Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektorearen agerraldiarekin. Ekitaldi bertan EHUko orrezko domina entregatuko dira Nekane Balluerka, Jose Angel Iribar eta Carlos Garaikoetxea izango dira saridunak. Aipatzeko beste gai bat da Aier Mardones preso politikoaren aurkako epaiketa, gaur goizeko 10:00 Auzitegi Nazionalean izango delarik. Aldi berean Aitor Aldasoro hezkuntza politikako sailburu ordeak Euskaltegietako 2025-26 ikasturterako matrikulazio kanpainaren hasiera emango du, Antiguako AEK Euskaltegiko zuzendari Amair Astorza eta bertako 2 ikasleekin. TCC enpresako langileen batzordeak goizeko 10:00 Iruñerriko garraioaren hitzarmena negoziazioaren egoeraren berri emango du ELA sindikatuaren egoitzan. Eta kongresuan gaur goizeko 11:00 PP, Vox eta Juntsen guztizko mozioen aurkako bozketa izango dira laneguraren murrizketaren legearen inguruan. Horrelako testu inguruan, Komisiones Obreras Euskadik eta UGT Euskadik Bilboko Plaza Euskadin elkarteratzea egingo dute Confebasken egoitzaren aurrean lanaldiaren murrizketa eskatzeko. Kiroletan Atletikubeko jokalari Jerairen agerraldia izango da 4:00 Odel Carlotonen. Beste kirol ekitaldi batzuk ere izango dira gaurkoan, Vuelta a España ziklismo probako 17. etapa, Elche bera emakumezkoen balomano partida, Eurobasketeko Finlandia, Georgia eta Alemania Eslovakia norgehiagoka, eta Donostiako tenis openeko partidak. Azkenin kultura arloan 10:00 Mitoaroa 3 aurresarerak salgai jarriko dira. Eta Igartza sari erabazi duen egilea aurkeztuko da 10:00 Elkarreko Donostiako egoitzan. Eta azkenik Laura Mintegi idazleak Akabo liburu berria aurkeztuko du Mandasko dukean. Ondorengo asteetan galdetu beharko diogu Laura Mintegiri bere liburu horri buruz, gure analisi mailetan. Eskerrik asko, Iraia. Zuei, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik?
Ipar Euskal Herrian egon daitezkeen bide mozketak kenduta pegi ez dago aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan. Seguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Eguraldia berriz ere nahasteko joera hartuko du asteazken honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina orokorrean ateri eutsiko dio. Hala ere goizak aurrera ginala hodeiak ugaritzen joango dira, hodei basuak ugarituko dira, mendebaldetik fronte bat iritsiko da eta eguerdirako zerua estali eta euritara joko du. Arratsaldean zaparradak bereziki kantauriar isurialdean botako ditu eta gehien bateki aldean, hau da Nafarroa iparpartean eta iparralden. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi. Eta gau partean soilik euria Gipuzkoa ekialdera, Nafarroa iparpartera eta iparraldera mugatuko da. Hala ere, litrota mintzat ez da euri askorik egiterik espero. Haizeak hego-mendebaldetik joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz, antzeko kokatuko dira, kantauriar isurialdean 19 eta 20 gradu bitartean, eta ego isurian 22 eta 27 gradu bitartean, temperatura freskoenak kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Informazioaren aria. Abona zaitez bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure bost abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:08 hemen jarraitzen dugu, Naiz Irratiko informazioaren ariako analisi mailan, gaurko honetan Ainhoa Etxaide eta Joseba Permatxekin, eta aipatzen ari ginen estatu frantsesaren egoera zein zarnolako blokatze eguna dagoen gaurko deituta. Ainhoa, aipatzen ari zinen, horre bi ari muturrazki interesgarri, hain zuzen estatu frantsesak aurrikusi dituen murrizketa horietatik harago, industriara bideratzen den dirua gehiago izango dela, 2027 urterako goranzko joera horretan, aipatu duzuzuk Joseba, 30.000 milioi eurotik baia 80.000 milioira igoko dela, gutxi gora bera, eta hain zuzen, ematen du, inbertsio handiago horrekin ere, noski, ikusita modu hotz batean eta modu aseptiko batean ere, noski, diru gehiago, behar gehiago, produktu gehiago, enplegu gehiago, noski, hemen produktuak armak dira eta guztiok badakigu zertarako erabiltzen diren armak, Ainhoa. Bai, eta nik uste dut nik egia esan, eta hori Josebari utziko dut, ekonomista beraren dela, nik ezakite ongi irakurtzen edo interpretatzen ze punturaino daukan industria egoerak eta industrian geroz eta gorpuztuago dagoen krisi hori arma industriaren hazkundearekin, ez? Baina nik uste dut argi dagoela, sartzen ari gaituztela gerra testuinguru batean, gerrak hor daudelako, ez? Batzuk gerra izan daitekena eta bestea genozidioak zuzenea, baina Europan dago, badago hor egoera bat, Alemaniak soldaduzka berreskuratzen du, gerra testuinguru batean, logikoa egiten dute, edo iresgarriagoa egiten dute armen eta gerraren industria horretan diru gehiago sartzea eta hor indarra egitea, ez? Horretarako dira krisiak. Lehen pentsa ezina ziren gauza batzuk, denen begietara normalak egiteko edo bideragarriak eta jasangarriak egiteko. Nik horreraino iristen naiz, ez dudana bat ere argi den apustu horrek
zenbat nolako ondariok ekarriko dituen eta apustu hori nunden bideragarria, porque agian estatu frantsesean badago industria horretan sartuta, gerran inbertituta industriak duen krisi orokorrari aurre egiteko gaitasuna, baina nik ez dut horrelakorikan ikusten adibidez Euskal Herrian. Aldiz, Euskal Herrian Pradalesek atzo esaten zuen, estatu frantsesak segugunetan oruntza jo duen eta gure esportazioen maila handi batean, esportazioen pixua hor dagoenean, zan nahi dut egoera oso korapilatxoa iduritzen zait, oso komplejoa iduritzen zait, eta beraz ez dakize punturaino benetan gerraren alde egitea erabaki baten industriaren egoeraren aurrean, edo leku batzuetan hartzen ari den bidea den, oso negozio eta oso negozio handia izan daitekelako. Joseba? Nik uste gauza asko aipatu daitezkela, eta lehenik eta behin pixka bat txantxe egitearren, Ainhoak orentxe bertan ez duzun gero, utziko Josebari bera, ekonomilaria dela, eta nik uste kasu askotan hor dagoela benetako arazoa, urte askotan, ekonomilariek izan dute hitza eta ekonomilarien helburu bakarra, eta hori da fakultateetan erakutsi dena, eta kasu askotan oraindik ere erakusten dena, lehen Ainhoak aipatzen zuen, barne produktu gordinaren inguruko logika, eta askotan ahaztu egiten da, ekonomia gizarte zientzia badela, eta beraz guk erabakiak hartzen ditugunean, erabaki ekonomikoak edo erabaki politikoak direnak, azkenan orain hitz egiten ari gara, estatu frantserak ze erabaki politiko hartuko duen, hau da murrizketak egin behar dituen, edo defentsan gehiago edo gutxiago gastatu behar duen, bestelako dimensio batzuk kontuan hartu behar dira, Eta nolabait hartu egiten dena, Ainhoak esaten zuen bezala, ea defentsani sartutako dirua edo inbertutako dirua, ea barne produktu ordina handituko duen, eta beraz hortik enplegu gutxi batzuk mantenduko diren, nik uste hori dela, gainditu den, hamarkadetan gainditu den ikuskera bat, baina nik uste errealitatea, mai gainean dagoen errealitatea da batetik, hemen esaten ari gan bezala, bestelako dimensio eta bestelako balore batzuk jarri behar direla maiaren gainean, horrelako erabakiak hartzeko, batetik etikoa direna, gau da, gure garapen ekonomikoa, oinarrituko dugu hain zuzen ere beste batzuen eriotzetan, hori da planteatzen ari dena, zeren norbaitek esango balu, guk inbertituko du defentsan, baina arma horiek ez dira inoiz erabiliko. Hori baldin bada postua, esan dezatela. Guk egingo dugu hori eta ez dira inoiz erabiliko, orduan jendeari esan egongo garena esaten, alperrikako gauza batzuk ekoizten ari garela. Hori izango litzateke inolako logikarik ez lukena. Beraz, esaten ari garena da, ikuspuntu etiko batetik, gure garapena, nolabait, eraiki nahi dugula, edo oinarritu nahi dugula, beste batzuen eriotzan, beste batzuen herri batzuetan, burutu daitezken gerra, genozidio, zapalkuntza, eta barre luzean, Bigarrenik, iruditzen zait, ikuspuntu etiko batetik aparte, ikuspuntu ekologiko batetik ere aztertu beharko genukela, Hau da, munduko ekonomiak eta munduko egoerak eta udara honetan adibidez izan ditugun beroaldiek berriro ere erakusten dute egoera larri batean gaudela ikuspuntu klimatiko batetik, eta beraz, ikuspuntu ekologiko batetik, transizio ekologikoa ezinbestekoa dela, Atzo bertan ikusten genuen, nola Peio Txandianok Pradalesi egindako, deialdien planteamenduen artean ere, politika klimatikoen inguruko adostasuna ere eskatzen zion, logikoa den bezala, eta Pedro Sánchezek ere momentu honetan aipatu du horren inguruan. Horretan zentratu beharko genuk, momentu honetan eztabaida, ea plaka solarrak eraiki behar ditugun, edo armak eraiki behar ditugu, Izango litzateke benetan industria, berrindartzeko egin daiteken benetako, beraz ikuspuntu ekologiko batetik. Eta azkenik esan nahiko nuke ikuspuntu ekonomiko huts batetik edo monetario baten ikuspuntutik, iruditzen zait oso epe motzeko apostua dela, eta hor badaude ikerketa desente, akademian nun erakusten dute, defensa gastuetan edo armamentistikoan egiten den inbertsio hori oso epe motzeko apostua dela. Egia da, bertan sartzen dezun dirua epe motzean, lehen esaten duen bezala. Eragin bat izan dezakela, Ainhoak aipatu duen bezala, barne produktu gordina gora egiteko edo enpleguan egiteko, baina epertain eta luzean ez da bestelako garapena ekartzen duena. Eta azkenik esan nahiko nuke gauza bat, Ainhoak aipatu delako, eta iruditzen zaite interesgarria, aipatzen zuen estatu frantziarren ez bezala hemen agian industria horrek ez dakala pixurik,
Baina azpimarratu nahi dut ere, udarako beste berri bat, non estatu batuek ia belaunikatu egin duten Europa, eta nolabait Europari ere behartu egintzaio, arantzelen bataia horretan, Ameriketako estatu batuei, izugarrizko erosketak egin behar izatea ikuspuntu militar batetik, armantistiko batetik. Beraz, hitz egiten ari gera, diru asko gastatuko dela, baina ez da, kasu askotan ez da izango, ez da bertako enpresetan. Beraz, ikuspuntu ekonomiko batetik nik uste ere agerian gelditzen dela egiten ari den apostuaren erokeria eta bidegabekeria. Eta, Ainhoa, akaso aipatzen zenun, zuk baita ere sartzen ari gaituztela testu inguru batean, gerra testu inguru batean, horrek akaso nire behintzat gogora ekarri didana da, edo Sebastián Lecornu, orain artean defentsa ministro izan dela, ere? Ez dakit zer nolako lotura izango duen izendapen honek, baina nor ez dakit helbururen bat edo aurreikuspenen bat ere egon daiteke akaso? Bai, nik desde luego kasualitatetan ez dut gehiegi sinisten, ez? Eta ezagita egon daiteke lotura zuzen bat edo hori izan den erabakigarria, baina seguro egin nahi diren gauzentzat gizona proposena bilatu dutenean, bere izena agertu denean, hori ere kontutan izan dela, ez? Orduan erabakigarria da, ez dakit, baina kasualidadea seguro ez dela, eta Josebak Sijonaren aritik, ni guztiz ados nago, ikuspegi etiko batetik, ikuspegi baita ekonomiko batetik, eta hori ez dela ez erabaki zilegia, ez da erabakirik hori ez, zuzenena edo nik gehiago egin dudan interbentzioa da, ez hainbeste erabakitzeko konpartitzen dudan edo ez, baizik eta ulertzeko zertan ari diren edo noruntza ari diren joerak indartzen, joera hori aurre hartu eta borrokatu ahal izateko, ez? Ze, berriro diot, agenda guztien lehen mailan dago industria krisia, eta Josebak esan du, udaran hartu diren erabakiak eta iragarri direnak, gehiago dira krisi horretan sakontzeko, krisi horretatik ateratzeko baino. Ze atera bidea egon daitezken, estrategia industrial eraginkorretan eta berriak bat bera ere dugu ikusi, ez? Orduan, eztabaida denean krisi horretatikan zerk atera ahal dituen edo nondik joango diren estatuek hartuko dituzten erabakiak eta jakinda ez direla ez erabaki herrikoiak, ez herritarrei begirako erabakiak izango, nerik eskatzen nauena da apustu bakarra ez, baina nagusia arma industria bada, zenbat herrialdei balioko dien, herrialde guztietan zeintzu ondorio edukiko duten eta horiek ekonomikoki balio izango dutenarekin zertan kaltetuko den. Egia da, lehenengo kaltetua politika sozialak izango direla. Lehenengo kaltetua gastu soziala izango dela. Baina beste gauza batzuk ere, eta hasieran esan du ere Joseba, beste inbertsio batzuk bigarren mailan geldituko dira. Eta eztabaida politikoan beran, ja aldatzen ari da, ez? Hitz egiten ari gara industriaz, eta ja adibidez zaintzari buruzko eztabaida desagertu egin da. Ez? Horrek esan nahi du, agenda politikoan ere horrek, hirugarren maila batean dagoela. Orduan, guztiz ados, industria armamentistikoa ez dela atera bidea. Baina zerbaiten adierazlea dela, hartzen ari diren erabakiak eta hartzen ari diren pisua, seguro. Eta nik ez dakit ze testuingurura eramaten ari gaituzten. Eta testuinguru sozial batek dauka logika hori egitea, eta da gerra testuinguru batean. Orduan, nire ustez, eramaten ari gaituzte, erabaki batzuetara, eta ez direla bakarrikan guztiz ados ekonomikoak, ez? Badirela politikoak, baina gainera testuinguru sozial bat eskatzen dutena, eta hor, ez dakit, igual da kurtsoa hasi dudala antsiedade pixka batekin, Lasai. Eta Joseba, zuretzat ere badugu, galdera bat apur bat teknikoagoa, zen justu hemen
albiste hauen artean gertatu den elementua ere bada, ezakit, orain artean aipatu ez duguna, batean, estatu frantsesaren barne produktu gordinaren 114 dela zorra, ezakit, orain artean ezen aipatzen zer gertatzen zen estatu frantsesaren zorrarekin, batean jakinda arazo hori dela. Nola da posible estatuak halako zorra izatea? Bueno, ia da, azkeneko urte luzeetan, ikusten baldin badugu, barne produktu gordinarekiko, estatuen gastua zein izan den, benetan harrituko ginatek, ez? Leheno aipatzen nuen uste dut lehenengo interbentzioan, nola bagatu zen, 3 hamarkadetatik nun adierazten ziguten, estatuaren esku hartzea ekonomian gauza okerra zala, eta gauzak nolabait privatizatu bartzela, murriztu bartzela, baina hori esaten zen momentu berean, gastu publikoa igotzen junda herrialde gehienetan, eta oso modu handian ere estatu frantziarrean hori horrela gertatzen dena da, garai batean, zuzenean sektore publikoak edo administrazio publikoak eskaintzen zituzten zerbitzuak, joan direla privatizatzen, baina zerbitzu horiek oraindik ere herritarrek ordaintzen edo herritarrok ordaintzen ditugu. Beraz hori da eman den realitate bat, egia da, beraz estatu frantziarraren kasuan, gastu handia izan duela proportzionalki ari naiz, barne produktu gordinarekiko, kritikatzen ari garen barne produktu gordina horrekiko, eta horrek ekarri duela zorpetza handi bat. Noski, zorpetza hitzeiten dugunean, bakarrik hitzeiten dugu normalean gastuari buruz. Ez duguna hitzeiten, hain zuzen ere, leheno argitxu aipatzen zuen aberatsei buruz edo aberastasunari buruz. Eta nik uste hori dela nolabait Europak eta Europako ekonomiak pendiente duten gaia. Azkeneko hamarkadetan izugarri metatu da aberastasuna, izugarri handitu da gutxi batzuen aberastasuna, eta gaur egun ez dago bitarteko fiskalik, hain zuzen ere, aberastasun hori grabatzeko edo zergen bitartez, gehien dutenak gehiago ordaindu dezaten. Eta horrela ere, zorpetze publiko hori ere murriztu ziteken. Beraz, zor publikoa aitzaki bezala jartzen denean, murrizketa sozialak jartzeko, nik uste dut mailaren gainean jarri behar dugun, ezinbestean jarri behar dugun beste aldarrikapen bat, benetako reforma fiskalarena, eta beste nolabait figura impositibo berriak sortzea, hain zuzen ere, ies egiten duen aberastasun bat grabatu alizateko, eta esaten nuen bezala, aberatsek dagokien zergak eta dagokien ekarpena egin dezaten. Gaurkoa irailak 10 da, eta hain zuzen, gaurko honetarako tuteran hasiko dute, goiz honetan Ebro eta Kantauri itsasoa elkartuko dituen Palestinaren sustengurako martxa, Ibaitik itsasora lelopean, Palestinaren aldeko martxa da, lelo nagusia eta ekimenak Palestinar herriak bizi duen egoera ikusarazi nahi du, Euskal Herriko kolektibo eta herritarren babesa adieraziz haien eskubide historikoei. Ekimena goizeko 9:30 hasiko da, hemendik minutu gutxi barru, eta Bardetako tiro poligonora ere joko dute. Ekimenaren hastapenean da, tuteran bertan Egoi Belategi lankidea, egunon? Egunon, Pei, egunon, entzule guztiei baita ere, Euskal Herriaren hego-hegoaldetik, Ebro ibaiaren ibarretik hitz egiten dizugu gaurko honetan, Ibaitik itsasora Palestina askea dio leloak, Jordan ibaia eta Mediterranen arteko lurraldea da Palestinarrek aberri, deitzen duten hori gure kasuan, Ebro eta Kantauriaren arteko lurraldea den bezala. Eta bi urmasa hauen artean, bizi den herri honek, indar erakustaldi berria egingo du, esan duzun bezala, gaurtik aurrera genozidioa, eta okupazioa jasaten ari den herri palestinarrari ez dagoela bakarrik adierazteko. Gaur hasi eta irailaren 20 bitarte, Ebrotik Kantaurira joango delako ibilaldia. Bardetako komunitatearen aurrean gaude, Ebro Ibaitik oso gertu esan bezala, eta ibilaldi hau astearen atariko, 5 minututxo falta direlako besterik ez, Elisa Uarte parte hartzailearekin hitz egingo dugu. Egunon, Elisa, ongetorri naiz irratira. Egunon, mila esker zuei. Kerez banago, Iruñetik zatozu, beroketak eginda? Bai, beroketak kotxean, bai. Gaur goizegi altzatu gara eta 7 tarditaina abiatu gara. Esango dugu hemen batez ere, adin ertaineko jendea ikusten dugula, momentuz 50 bat pertsona izango gara gutxenez, batzuk iristear izango dira baita ere. Zein talde edo erakunde zabiltzate honen antolakuntzan edo hainbat zarete?
Bueno, egia zen, hemen antolatzaile taldeetan denak gara, herri ekimena. Ez dago inolako talderik bultzatzen, baizik eta herri ekimenena da, sortu zen, Palestinan aldeko jarduera, martxa hau antolatzeko, eta, aldi berean ere bai, konplizitateak seinalatzeko, ez? Esango dugu, esan dugu zein den abia puntua, Tutera, baita helmuga Hendaia dela ere, baina entzulei esango dugu egunez egun, ibilaldi bat egingo duzuela, batez ere Nafarroan zehar izango da, zerkatuko duzuelako hegoaldetik iparraldera, baina hoxe egunero, ibilaldi bat, batzuk luzeagoak, besteak motzagoak. Bai, gaurkoa izango da motza, badire beste batzuk 25 kilometrokoak, gero badago tartean beste bat mendi martxa izango dena, eta hori Nafarroko mendi eta eskalada federaziokoak antolatuta, eta parte hartzen dute martxan, modu horretan, eta 2 autobus bete egin dira, Iruñatik txango hori prestatzeko. Eta, gainerako guztia, hori, 15-20 kilometro tartean dira. Gaur Castejon beraz izango duzue helmuga, zein da eguneko egitaragua? Hasiko gara hemen Tuteran, justo Bardea poligonoa duen egoitzaren aurrean, salatzeko hain zuzen Bardeako poligonoa, badakigu hemen ensaiatzen edo botatzen dituztela gero beste herrialdetan eta Gazan jartu dituzten bombak, eta orduan salatzeko hain zuzen puntu hau, gainera 2028an izango da berriro kontratu horren renovazioa edo, eta segurazki hau honen aurke izango da kanpaina bat, ez? Eta gaurko txangoa bukatuko da Trenasan, Trenasa da kafeko filial bat, eta hortik aterako dira, Trenasara llegatu baino lehen ibiliko gara Tuteratik, Tutera barna, eta gero jo abiatuko gara Donejako bidetik, Trenasaraino, eta Trenasan elkartuko gara, ongi etorria emango digute bertako langileak, zeren bat egiten dute ere bai ibilaldiarekin eta salaketarekin. Garrantzitsua delako esatea, baietz, babesa ematea dela ibilaldi honen helburua, tailerrak, hitzaldiak antolatzen dituzue egunero egoerazo hartarazteko, baina badu ibilaldi honek beste helburu nagusi bat, eta da sionismoaren eta Israelgo estatuaren kolaboratzaile horiek salatzea. Castejonen, esan duzu, kafen eredua paradigmatikoa dugula. Bai, Castejonen, gero ere bai Iruñan 5. etapan, orbital ailegatzen garenean, eta Irunen ailegatzen garenean, justo 9. etapan, 10. etapan, izango da kafena, baina esan duzun bezala, badugu tartean adibidez Iruñan, Iruñako ibilaldian osasunbidea aurrean, eta hain zuzen hor salatuko duguna da, osasunbideak Teba farmazeutika duen lotura hori, nola da posible olako erakunde publika baten bitartez, bere medikuek eta olako medizina preskribatzea, ez? Eta orduan, pensatzen dugu hori bertan bera geratu behar dela, zen azkenean Teba da gobernu sionista mantentzen duen horietako enpresa potente bat, eta gero, Iruñan baita, Zara enpresatik pasatuko gara, eta Zaran gauza bera salatuko dugu, Zara kolaboratzen duela sionista gobernuarekin, ez? Aurten irekiz berri zuen telabiden Kriston zentro komertziala, orduan badakizu denda baldin badituzuan, zergak ordaintzen dituzula, eta zerga horiek badakizu noren eskuetan geratzen dira, ezta? Eta gero, Hendaian, bukaeran, Emetorrez ere bai Iruñan, Elortziban, noainen baino lehenago, eta horre... Barkatu, Elisa, Emetorrezen kasuan esango dugu dela hemengo enpresa bat kolaboratzen duna Israelgo armagintzat sektore teknologikoarekin. Bai, hori da. Berak egiten dituen piezak joaten dira zuzenean F-35 hegazkinetara, baina badakigu hegazki hauek saltzen dituela Estatu Batuetako gobernuak Israelgo gobernuari, eta gero hor egokitzen dute bere hegazkinetara, ez? Orduan, zuzeneko, armagintzan, zuzenekoa. Eta gero bukatzeko Carrefour izango da Hendaian, azken etapan, salatzea Carrefourrek, bere dendak lur okupatuetan, baduan 2 filial eta horien bitartez lur okupatuetan egiten dituzte salmentak, eta kolaboratzen du denok ikusi ditugolako argazkiak ematen doako bazkaria ejertzito sionistari, ez? Orduan, bai.
Gaur, lehen martxa eguna, lehen mobilizazio eguna, baina izango dira, ausartu gona esatera, 2 mobilizazio egun potente, 2 asteburuan ere, bata Iruñan, egunetan esan dugu Zara eta Tebarekin dauden harreman horiek salatuko dituzuela, eta gero baita Hendaian, pentsatzen dut ere Irun eta Hendai artean mobilizazio handia espero duzuela. Bai, pentsatzen du baietz, bai. Hendaiakoa, azken txangoa, hasiko da 9:00 Hendaian, eta hor abiatuko da, egingo da bide bat Hondartzaraino, hor pasatuko gara Carrefourretik, eta hor gero egunean zehar egingo dira zenbait ekitaldi, eta bukatuko da arratsaldean kontzertu batekin, Zibero Roots taldea. Eta, pentsatzen dugu, igual aterako direla autobusak Tutera, Tafaiatik, Bilbotik, baina hori sare sozialen bidez zabalduko da guzti hau. Adibiliko gara eta azken galdera bat, Elisa, ikusten ari garelako entzule esango diogu bat denak dagoeneko martxa hartu duela. Normala dela inpotentzia sentitzea gaur egun Palestina herriak jasaten duen genozidio eta okupazioaren aurrean, baina esango nuke gaur erakutsiko duzuela eta 10 egunetan zehar inpotentzian ezin garela gelditu, herritarrek ere urratsak eman ditzaketela are gehiago gure erakundek urratsik ematen ez dutenean. Hori da. Gu hemen salatu nahi duguna dira erakundeak batipatez, zeren egia esan hitzak geratzen dira airean eta azkenean ez dute benetako ekintzak indarrean jartzen. Eta nik uste dut herritar mobilizazio guzti hauek bultzatuko dugula, behartuko dugula gure gobernuek parte hartzea benetan genozidio hau bukatzeko, ez? Eta ez da bakarrik palestinarren egoera, azkenean da gizastasunaren egoera, ez? Giza eskubideak bertan bera geratu dira, genozidio honekin, denoen bizta, eta bukatu behar dugu bai ala bai, ez? Eta orduan, gobernuek erabaki behar dute, guk herritarrok eskatzen duguna. Genozidio hau bukatzea, aislatzea Israel, Europako hitzarmen preferentziazko hitzarmen hori bertan bera geratzea, armen salmetarekin bukatzea eta gauza guzti horiek, ez? Mezua oso argia, entzun dezala entzun behar denak, Elisa Uarteri, Tutera eta Hendai arteko martxa hasiko den egunean, mila esker naiz irratiaren galderi erantzutegatik, eta animo. Bale, mila esker zuei. Guzti hauekin gelditzen gara eskerrik asko Egoi, eta akaso adibide propio bat eta ederki asko azaldu digutena, horre nola egin behar duten ibilbide horretan etenak enpresetan, eta horre akaso nabarmendu genezake, edo behintzat zer nolako ibilbidea izan dezaketen bertako produktuek M. Torres enpresaren kasuan, noski, sektore teknologikoko enpresa dau, eta aipatu digu Elisa Uartek, F-35 ontzi gerra hegazkinak sortzeko piezak egiten dituztela, eta gero hauek pieza hauek Ameriketako estatu batuetara bidaltzen direla, eta gero Ameriketako estatu batuetatik Israelera, baina hor azken egunetako albiste izan dena da, hor arma embargo, materiala, noski, kasu honetan, adibide honetan, ez luke eraginik izango enpresak, zen justu estatu batuetara bidaltzen ditulako, eta demagun ere akaso nahiko balu Israelek, beste 3. herrialde batean enpresa berri bat sortuta importazio eta esportazioetarako, horretatik akaso salbuesteko aukera bere bada, Joseba? Bai, nik uste dute ala izango dela, ez? Nik uste dute espada toki batetik, bestetik lortzen saiatuko direla, eta kasu askotan, aipatzen zen bezala, horrek nolaiteko impotentziara ere, ez, eraman gaitzake, baina nik uste dute aipatzen zen, ez, hitzeak, haizeak eraman ez ditzan, nik uste dut ala ere importantea direla hitzak, are gehiago, ez, irratian ari garen honetan, iruditzen zait, geroz eta ozenago, ari direla Israelen kontrako hitzak, ahotsak eta mezuak mundu mailan eraikitzen, geroz eta politikari eta estatu ere maila batean, Israelen eta genozidioaren kontrako diskursoak eraikitzen ari dela, zalantzarik ez dago, egiten ari diren aldarrikapen guzti hoien atzean dagoela hain zuzen ere, herritarren impultsoa, herritarren protestak eta herritarren bultzada hori hain zuzen ere, aipatzen ari izan bezala, ekimen berri honen inguruan, instituzioa bultzatu egiten dituena olako erabakiak hartzeko,
Eta gero kontuan hartu behar da, noski, herritarren presioen ondorio sartzen diran erabaki horiek saiesteko, lobby oso handiak daudela. Ez dago lobby sionista mundu mailan eta estatu batuetan izugarrizko garrantzia duena, baina ez dugu ahaztu behar ere hemen bertan EAen hain zuzen ere plan industriala enkargatu baino pizkat lehenago, zedarriak bezalako lobby bateko burua zena, aipatu zuela, industria armamentistikoa, sektore interesgarria izan zitekela gure industrialen garapenerako. Eta nik uste dut horren atzean, esaten nuen bezala, interes ekonomiko oso handiak daude, bai Euskal Herrian eta bai Estatu Batuetan eta bai Israelen, eta nik uste dut interes ekonomiko horiek ere salatu behar ditugu honetan, eta horregatik nik uste dut olako ekimenak oso importanteak direla. Saiatuko dira saiesten, baina gu jarraitu beharko dugu horiek agerian uzten eta salatzen. Ainhoa? Nik uste dut egia da, saia ikusten dut momentu batean Israelek arazoak edukitzea bere ejertzitua armaz hornitzeko eta bere estrategia hori armamentistikoki bideragarria izateko, baina horrek ez du kentzen inolaz ere mobilizazio hauei eta mobilizazio hauen bitartez lortzen direnei inolako baliorik, ez? Egia delako, adibidez iden horren, ez? Egia da, lortu zenean, ez saltzea, salmenta hori bertan bera gelditzea, Israelek ez du arazorik, baina basaurin gelditu da. Poso bat gelditu da herritarren artean, halako zerbait esaten duena posible da. Urrat txikiak egitea posible da, eta hori goiz edo berandu zerbaitetan nabarituko da, ez? Eta nik uste dute gainera, azken aldiko mobilizazioek erakusten dute momentu batean bazidu diela etxipenak jango zigula eta horreri buelta eman zaiola, ez? Eta biderkatzen ari dire erantzunak, biderkatzen ari dire mobilizazioak, indartuagoa dago interpelazioa, eta hasi dire, gutxi dela asko gobernuak beraien posizioa mugitzen eta gutxienez, ez? Israelen aurrean gauzak esateko premia ikusten, ez? Beraz, nik ados nago Josebak esan dut, ani berdina esaten dut, egia da, iritsiko dira armak Israelera, baina horrek ez du kentzen, enpresa hau presionatu behar ez dugunik, eta enpresa hau presionatuta hartzen diren erabakiak, mugatuak izango direnik. Gero iduritzen zait beste gauza interesgarri bat, eta orain aipatzen ari ginera, batzuetan badirudi industria armamentistikoa armak zuzenean egitea dela, ez? Eta horren atzean dagoen hornitzaileak ez ezido, dagoen teknologia. Hor guztia, azkenean ere, ezagutzen ez den, baina mahai gainean jarri behar den zerbait. Azkenean, guk ekoizten duguna eta baita gure inteligentziaren bidez eta baita gure ikertzaileen bidez egiten dena, ez dauka zer ikusirik arma industriara bideratzen duzun, edo bestelako ekonomiko batzuetara bideratzen duzun, ez? Eta hori ere bada arma industriari muga jartzeko gauza bat, baina horretarako dimentsioa ezagutu behar da, eta jakin behar da, adibidez, enpresa horrek nola laguntzen ari den genozidio horretan, eta nola egiten dituen arma industrian bere negozioak. Beraz, nik bai emango nioke erabateko balioa ez bakarrikan erantzunari genozidioa gelditzeko beharrezkoa den mobilizazio horretan, baita industria armamentistikoaren inguruan sartzen ari diguten mezu hori eta diskurtsu horreri harresiak jartzeko. Hain zuzen aipatuko dugu baitare Gazaren egoeraren bueltako negoziaketen etorkizuna zein izan ote daiteken, izan ere Israelek Hamasen negoziaketa taldea erasotu du Dohan, 6 lagun hil dira eta kinka larrian gelditu dira negoziaketak, Hamasek berretsi du erasotik bizirik irten direla negoziatzaileak. Israelek beste pauso bat eman du. Gaza hiriko erasoetatik harago Dohako negoziaketak lehertu ditu bertako Hamasen negoziatzaileak erasotuz. Ordezkariak bizi diren auzoaren aurka jo dute. Erasoan 6 lagun hil dira. Hauetako 2 Hamam Khalil al-Haya eta Jihad Labat dira Palestinako mugimendu negoziatzaile buruaren bulegoko kideak dira. Benjamin Netanyahuk erasoaren ardura guztiak bere gain hartu ditu Israelgo armada eta inteligentzia zerbitzuen eraso
guztiz independentea dela esanaz. Erasoak Ameriketako Estatu Batuen baimena izan du eta zehaztu dutenez Katar jakinaren gainean zegoen, Dohak aldiz erasoaren berririk ez zuela esan du. Eta aipatu genezake baita ere Israelek bere mugetatik edo nazioartean gauzatu duen beste erasoetako bat, zehazki Sumun flotilla bigarren aldiz erasotu dute. We immediately saw there was a drone. We were not sure if it had a material on it or not in order to call for an emergency. And it Eskifaiako kideek dron bat ikusi dute, baina ez dute ikusi bombarik ote zuen. Jaurtikaia ontziaren aurrekaldean erori da eta su hartu du ontziaren zati batek eraso hauen aurrean Gazara joateko asmoak berretsi dituzte Sumut flotillako kideek. Zorionez ez da sauriturik egon, baina guk azpimarratu nahi duguna da, atentzioa Gazan jarri behar dugula, izan ere Israel ari da saiatzen flotilla honi eraso egiten, gaurko egunean Gazan gertatzen ari dena eskutatzen. Aipatu genezake, atentzioa biziki deitzen duen jazoera honek. Orain, Israel bere genozidioa gauzatzeko, zer eta nazioartean ere eraso ezberdinak gauzatzen, Sumut flotilla batetik, Hamaseko talde negoziatzailea, Katarren erasotua, ezakit, hau nola ikusten duzue, edo behintzat nazioartean erasotu ostean, behintzat bestelako erreakzioaren bat edo etorriko luke, ala ez ikusiarena egiten jarraituko ote du nazioarteko komunitateak. Nekez jakin dezakegu egia esan nahiko eszeptiko izan gaitezke nazioarteko komunitatearekin, azkeneko urtetan izaten ari den jarrerarekin, eta azkenean ere, Israeli permititzen ari zaion guztiarekin, baina realitate gordina dela, azkeneko 48 ordutan esan duzun bezala flotilla bi aldiz erasotu dela, Dohako eraso egin dutela, eta Gazan eraso jarraitu dutela. Ez da nik uste dut horrek agerian jartzen du, nazioarteko zuzenbide guztia hankaz gora jarri duela Israelek, eta beraz nik uste dut nazioarteko diplomaziak edo nazioarteko iritzi publiko horrek eta eragile instituzional horiek behar bezala erantzuten ez baldima dute, honek aurra begira izan ditzazken ondorioak nik uste dut izugarriak direla. Bueno, nik uste dut lehen esaten genuen bezala, guri berau salatzea tokatzen zaigu, eta arduradun instituzionala presionatzea eragin dezaten, esaten nahien bezala, nazioartean halabeharrez eraiki behar den eztabaida batean, Israelen astakeria hauek behingoan gelditu alizateko ez. Bai, badirudi batzutan pentsatzen dugula oraindik iritsiko dala eguna nun Israelek marra gorri guztia pasako dituen eta horrek ekarriko du behingoz nunbaitetik edo norbaitek urrats bat egitea eta guzti honetan pixkat zerbait ezberdina ikustea, ez? Baina ni geroz eta esperantza gutxiago dauzkat hori gertatuko dala, iduritzen zaidalako ez dagoela marra gorririk, ez? Eta hori da ikusi duguna azken orduetan. Egia da nazioartera jo duenean eta erasoa egin duenean nazioartera, Hamasen kontra egin duela, flotillaren kontra egin duela, ulertu daiteke bere gerra parametroetan dagoela, baina nizke marra gorririk ja ez dagoela erakusten du, eta ados nago luzera begira eta hau guztiak nun bukatuko den ez daki gularik iduritzen zait nazioarteko organismoetan aspalditik esaten duguna, agortuta daude edo balio oso eskasia daukatela eta bigarren gerra mundu eta gero sortu zirenak berea eman dutela. Hori guztiak esan ditugu, baina nik suposatzen dut honek guztiak eta genozidio honekin egiten ari direna ikusita eta zelako ezintasunarekin edo borondate ezarekin ari diren funtzionatzen hori goitik beraldatuko dela edo zerbait gertatuko dela. Orduan, ari gara genozidio bat ikusten ez dakiguna da, hau zein aldaketa, mundu mailako aldaketaren baitan ematen ari den eta aldaketa horiek zenbateraino askartuko dituen. Goizeko 10:00 gutxi dira.
1975 irailaren 27an exekutatu zituzten Txikieta eta Egi, gertakari mugarria izan zen, eta hala, horeitarazi nahi izan da azken mende erdian. Urteurrenaren aitzakian, atzera begirako lan berezia osatu dugu, naiz irratian, Iratzar Fundazioarekin elkarlanean, Jon Telleria lankidea, ibili da lan hau ontzen, egunon? Bai, keixo egunon daizuela. Eta gaur bertan, gaueko 9:00 eskainiko du naiz irratiak, lehenbiziko atala, konta iguzu, zer topatuko dugu bertan? Bueno, esango dugu kontakizun koral bat dela 5 ataletan banatua, seniden hitzak jaso ditugu, abokatuenak, historialarienak eta garaiko lekuko eta militanteenak ere bai. Egia esan fusilatze egunei begira jarri ginen, baina berehala testigantzek begirada zabaltzea eragin ziguten eta galdera bat agertzen zen denen esanetan, zergatik fusilatu zituzten Txiki eta Otaegi. Eta horrek testuingurua azaltzera garamatza eta testuingurua azaltzeko 73ra joan behar dugu 2 urte atzera, 73ko abenduaren 20ra zehazki etak Carrero Blanco hil zuen egunera. Izugarrizko leherketa izan zen Carrerorena, literalki leherketa Espainiako presidentearen autoa airera bota zutelako eta baita politikoki ere, frankismoak inolaz ere etzuelako espero halako kolpe bat. Ez frankismoak eta ez da antifrankismoak ere, eta hor lehen gakoa Iñaki Gaina historialariak dakar gogora orduko pasarte bat. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako euskaldunak ez dire izan, baizik ez dire izan zen eta izango baziren, ni euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. 3 urte lehenago Burgosko prozesua izan zen eta frankismoak orduan eta akabatutzat eman zuen espetxean zuten auziarengatik Itziarra Izpurua eta gogora dakar Espainiako ezkerreko mugimenduetan ere ez zutela sinetsi nahi Carrero etak hil zuenik. PCkoak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Aizpuruak berak kontatuko digu podcast honetan Burgosko auziark boomerang efektua izan zuela. Euskal Erresistentzia epaitu nahi zuten, baina azkenean frankismo epaitu zutela etaren ondoren etan militante piloa sartu zirela. Esango diegu entzulei Burgosko auziari buruzko podcast propio bat egin genuela garaian eta naiz irratiaren webunean entzun dezaketela. Carreroren heriotzak alertan jarri zuen frankismoa eta urte oso gogorrak izan ziren urrengoak, errepresio izugarria izan zen eta testuinguru horretan datoz Txiki eta Otaegi fusilatzeak eredugarri izan nahi zuten, frankismoak gidatzen ari zen erreformaren aurka egin asmo zuten guztiei abisu moduko bat. E c'è il finismo di un regime agonizzante e questo è il segno della certezza che Izugarrizko protestak izan ziren Euskal Herrian eta mundu guztian fusilatze hauen aurka. Hauek gauzatu eta 4 egunera beste data mugarri bat. 1975ko urriaren batean frankismoak indar erakustaldia egin zuen milaka lagun elkartu zituen Madrilen. Frankoren azken agerraldi publiko izan zen gutxira hilbaizen. Alboan bere oinordeko izango zen Juan Carlos Borboikoa zuela irten zen fusilatzeak defenditzera. Habla su excelencia el jefe del Estado. Todo lo que en España en Europa se ha armado obedece a una conspiración masónica y izquierdista en la clase política. Urren urteetan errepikatuko zen sekuentzia bat da. Erreformarekin bat egiten duenari alfombra gorria, kontra egiten duenari, haustura demokratikoaren alde egiten duenari egurra. Podcastean Gasteizko 76ko martxoaren 3ko sarraskia ere gogoratuko dugu, urte bereko Jurramendikoa eta 78ko San Ferminak bizi zen garaiaren erakusle direlako. Kontua kontu, auzia, haustura ala erreforma zen. Frankok transizioa ondo lotua utzi zuela esan abaizuen. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado, con mi propuesta y la aprobación por las Cortes de la designación como sucesor a título de rey del príncipe don Juan Carlos de Borbón.
Baina kontua da urte horietan, 75aren bueltan belaunaldien arteko lotura berri bat sortu zela. 36ko gerra galdu zutenak zeuden batetik. Frankismoaren urte ilun eta luzen ostean, Gernikako errautsetatik zetorrela aldarrikatzen zuen belaunaldi berri bat bestetik. Ura azaltzeko, Jose Manuel Pagoaga Peixoto, garaikoetako kidearen testigantza bat berreskuratu dugu. Entzun horretik azalpen txiki pare bat. Telesforo Montzonek, Peixoto bera eta Argala bere etxera deitu zituenekoa dakar gogora Arrasatearrak. Montzon, jeltzalea zen, Jose Antonio Agirreren gobernuan segurtasuna arduratu zen 36ko gerran. Eta bera bezala, gerra galdu zuten hainbatek, 70ko hamarkada horretan, etaren bueltan loratzen ari zen belaunaldi berriarekin bat egitea erabaki zuen. Montzonenak dira garai hartako borroka kantu garrantzitsuenak, tartean azken urtetan berriro dezente entzun den txikia ezaguna. Eustakio Mendizabali omen egiten diona, 73ko apirilean hil zuten Polizia Espainiarrek tiroz. Kantu horretan, Saseta komandantearen eriotzarekin lotu zuen Montzonek txikiarena, Saseta 36ko gerran hil zuten. Kantu hartan bi belaunaldien arteko lotura egin zuen Montzonek, baina Argala eta Peixotorekin elkartu zenean, lotura hura oraindik erabat egin gabe zuen. Bueno, gero, Montzonek, zerbait garrantzizko zuenean, eskatzen zigun itzordua guri. Bialdu ginduzten Argala eta biok. Da sartu eta berean, hazen zaigu oso bero hitz egiten kas alternatibaz. Oso bero. Txondituak ez oso pozik. Bukatzeko esaten digu. Uste dut, hemendik aurrera, zuen eskutik ibili behar mundekela. Arrelak erantzuten dio bereara. ¿No le parece que eso sería bueno que lo dijera públicamente? Posiblemente. Baina begira. Ni lehenbizi naiz abertzalea. Gero kristaue eta gero demokrata. Eta nire kristautasunak eragozpenak sortzen dit zuen alde azaltzeko horrela. Argala, ukondoak belaun gainoen zituela lurra begire gelditu zen, eta nik jarretu nuen hitz egiten ezagik zertaz. Dalako baten, Argala zutitzen da bera botx ederra gehiago botx ederra zuen eta kantatzen du lerro bakarra hau. Mendizabal zazetaren urrena, Mendizabal zazetaren urrena, kantatzen du. Montzon gelditu zen Nestardia jota. Benetan jota. Neure hitzekin bidea argitu dirazutelako zuekin topa nahi dut. Beraz, Txiki eta Otegiren fusilatzek erakusten dute frankismoak nola gidatu nahi izan zuen bere bukaera, eta nola lortu zuen neurri handi batean gutxi gora bera berak nahi zuen bidetik eramatea, eta nola Euskal Herrian sortu zen erreformari aurre egin nahi izan zion belaunaldi bat, 36ko Gernikako errautsetatik jaiki zen belaunaldi berri bat. Ta gu, basaiatu gara, Bost Ataleko podcast honetan hori kontatzen. Carrero erditik kentzeak askartu zuela trantsiziorako bidea zalantzarik gabe. Frankori eman zitzaion puntilla. PZ-koak gure kontra sartu ziren. Zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela, eta ez bazien, ziakoan esku izan ginela. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako. Aipatzen zenuen, Jon, galdera baten bueltan ere sortutako saioa dela hau, zergaitik exekutatu zituzten Txiki eta Otaegi, zergaitik fusilatu zituzten, lan agin ostean eman diozu erantzunik galdera honi? Bueno, hor, lehen atalean, hirugarren atalean, Iñaki Gaina historialaria kontatzen du, zergatik Txiki eta Otaegi ez beste batzuk, ez? Ze hor baziren, esan dugu, Carrero Blancoren eriotzaren ostean ze represioaldi izan zen, eta adierazgarria da, une horretan, orduko etak uste zuen,
hilko zituztenen artean, zeuden batetik, adibidez, Madrilen karreroren aurkako ekintza prestatzen azpiegitura lanetan aritu zirenak tartean, Eva Forest eta bere inguruan zegoen jendea. Txikirekin batera atxilotu zuten orduko etako komandoen burua zena, Iñaki Perez Beotegi Wilson deitzen zutena, beraz, zeuden izen garrantzitsu batzuk, printzipioz, garaiko eta uste zuena, hoien aurka joko zutela, baina ez zuten hala egin. Eta adibidez, txikiren kasuan, podcast honetan hitz egin duen Auguste Gil Matamala abokatu kataluniarra, garaian txikiren defentsa egin zuenak azpimarratzen du, eta egainak ere Gil Matamalak dio, ota egin nolabait irudikatzen zuela euskaldun, baserritar, erabat euskalduna, betiko borroka horren adierazpidea, eta txikik justu frankismoak ametitu ezin zuen elementu bat, Extremaduratik Euskal Herrira etorri eta Euskal Herriko askapen borrokarekin bat egin zuen pertsona batena, eta egainak ere hori nabarmentzen du, eta ikusten da ere abokatuen testigantzetan nola behartu zituzten denborak, sumarisimuak, eta bilatu zutela egun bakar batean Txiki Otaegi eta Frapeko 3 militante horiek hiltzea. Beraz, operazioa nola baiteko bazegoen egun batean alako eskarmentu bat egiteko, eta Floren Oiz Iratzar Fundazioko kide ere izan dugu analisian, eta bereak ere hori azpimarratzen du, sekuentzia bat bazegoela. Iraiak 27 fusilatzen dituzte, eta urriaren batean, Franco bere oinordeko izango den Borboiko Juan Carlos ere, agertzen dira fusilatze horiek defenditzera publikoki. Norbaite pentsa zezake, Borboia gorde geroko talante demokratikoago bat emateko, baina ez bertan zegoen, beraz, hor bazen, denek bat egiten dute, mezu bat bazegoela, garbia, garaian, ezarri nahi izena, gure bidetik ez bazatozte, begira zer egiteko prest gauden. Hain zuzen, berriki ere Bilaweb edabidean elkarrizketa ere eskaini du Magda Oranitz abokatuak, eta berak ere aipatu du, lerroburu nagusitzat hartu dute, berak ez duela inoiz antziko, txikiri eskua eman zion azkeneko aldi hori, bere hitzak ere jasoak daude podcast honetan. Y ens van deixar entrar a la madre, hijo, y lo que le da la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijo. No, que tienes todo el pueblo vasco. Amai esan zion, beak, irabaziko zula semepila, hori hola izan zen, increíble, urte batzutan, zenba jende etorri izan. Entzun ditugulako Magda Oranik, defentsa abokatu hori egin zuena, August Gil Matamalak ere hitz egiten du gurean, horiek Kataluniarren testigantza, eta entzun dugu ere Perdi Paredes, Jon Paredes Manoten anaia, seniden aldetik edo testigantza hori eskaini duena. Hain zuzen, aipatzen zuen, nola urteen poderiez ere, nola gonden oraimen hori, udako eztabaida politiko ere izan dira Txiki eta Otaegi, nolako ekarpena egingo dio saio honek sortu den eztabaida? Batetik mina ziur aski, senidei galdetu genielako zer suposatu zuen eurentzat aitortze instituzionalak, ezkenean aitortza ofizial bat izan zutelako, eta bi familietako jendeak esaten zigun, izugarrizko poza jaso zutela ordura arte aitortzarik gabe ez izateak. Uda honetan berriro ez jakintasunetik eta ikuspegi oso itxi batetik egin duten irakurketa batekin, hori zauri horiek irekitzen dira. Floren Oizek podcast honetan egiten du oso irakurketa interesgarria udako honi oso ondo lotzen zaiona. Eta dio, etaren gaiztotasun horretan eta gaiztoa izan denaren diskurtso hori erekitzeko garaian, bazutela arazo bat, zen noiztik da eta gaiztoa. Sorreratik, transiziotik, argeletik, eta muga hori jartzeko garaian behin Espainiak erabaki zuen, eta sortzez zela gaiztoa. Eta sortzez gaiztoa zenez, paradoxa bat, Carrero Blancoren memoria babestua dago, terrorismoaren biktima delako, eta gaur Jaurlaritzako ordezkari bat gai da, bi borrokalari antifrankista terrorista atzat tratatzeko. Orduan, eta sorreratik gaiztoa izan zela esan behar horretan balako zentzua bekeria bat ere dute. Minutua falta zaigu, ez dakit Tainoa eta Joseba aipamen txiki-txikiren bat egin nahi baldin bat zuen, segundu batzu ditugu. Besterik gabe, nik animatuko nuke jendea entzutera, nik uste dute iragana ulertzea eta iraganan zer gertatu zen jakita oso garrantzitsua dela gaur egun ematen arian eztabaida asko ulertzeko, eta beraz zentzurretan entzuleak animatzen ditut entzutera. Ainoa? Bai, eta nik egia esan berria jaso dut ama bezala, eta eskertzekoa da, ez dakizu ez zaila den, seme eta alaba nerabeak ditugunei gure historiaren transmisioa egitea,
eta ez bakarrikan edukietan, ondo egindako transmisioa baita tresnetan, beraientzat baliagarria diren tresnekin egitea, ez? Eta horretan ere lagundu dezala belaunaldien arteko lotura horretan. Guzti hauekin gelditzen gera, Ainhoa Etxaide, Joseba Permatx eta Jon Telleria, mila esker goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Mila esker zuei. Goizeko 10 dira. Nepalgo lehen ministroak dimisio eman du gobernuaren aurkako protestetan 25 pertsona hil ostean, marxista-leninistek eta maoisten gerrilarien ondorengoek ere gobernuaren kanporaketa eskatu dute. Iraia Kamra, egunon? Egunon, Pelli eta egunon entzuleak, hori da Nepalgo gobernuak sare sozialetako 26 plataforma blokeatzeko agindua eman zuen, tartean WhatsApp, Instagram edota Ixa sare sozialak. Hauek subiratza nazionalaren kontra egiten dutela argudiatu zuen. Bloke honek herrialdeko ustelkeria salatu eta klase politikoaren kanporatzea lortzeko mobilizazio indartsua eman zien bide. Lehen ministroak kargo utzi du bere etxeari manifestariek su eman ondoren, eta ministroen alderdien egoitzen eta beste zenbait alderdi politikoen eraikinak ere erredituzte. Egoera honen aurrean armadak etxeratzea agindu ezarri du Nepalen dagoeneko 25 hildako eragin dituen protesta uholdea geldiarazteko. Bestalde, Poloniako armadak alerta maila gorena ezarri du gaur goizean Errusiar dronek Poloniaren aire espazioa behin eta berriz urratu dutelako. Poloniako aginte operatiboen arabera dronek aire espazioaren segurtasuna kolokan jarri dute astearte gauean Errusiak Ukrainako helburuetan eragineko eraso masiboen ostean. Operazio militara goizeko lehen orduetan hasi dira eta Poloniar hegazkinak eta aliatuak aire espazioan ari dira lanean. Era berean, radar bidezko errekonozimendu sistemak alerta maila gorenera iritsi dira. Eremu mehatxatuak ekialdeko Podlakia, Mazovia eta Lublin probintziak dira, eta Poloniako agintariek herritarrei etxean geratzeko deia egin diete operazioak irauten duen bitartean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepiei daukinez badan nabarmentzeko jazorarik? Oraingoz lasai daude. Eguraldiaren ondein orako guztiak, Ikerri Berluzeak. Eguraldia berriz ere nahasteko joera hartuko du asteazken honetan. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ugariak izango dira, baina orokorrean ateri utziko dio. Hala ere goizak aurrera ginala hodeiak ugaritzen joango dira, hodei basuak ugarituko dira, mendebaldetik fronte bat iritsiko da eta eguerdirako zerua estali eta euritara joko du. Arratsaldean zaparradak bereziki Kantauriar isurialdean botako ditu eta gehien bateki aldean, hau da Nafarroa iparpartean eta iparralden. Araba eta Nafarroa erdialdera euri pixka bat pasako da, baina oso gutxi. Eta gau partean soilik euria Gipuzkoa ekialdera, Nafarroa iparpartea eta iparraldera mugatuko da. Hala ere, litro eta mintzat ez da euri askorik egiterik espero. Haizeak hego-mendebaldetik joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoak bera egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak aldiz antzeko kokatuko dira, Kantauriar isurialdean 19 eta 20 gradu bitartean, eta hego isurian 22 eta 27 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdearen barnealdean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Hauexek, gaurko honetan esan beharrekoak, segitu entzuekin, bigarren kafea ondo segi, egun polita izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, badakizue egunero dantza eginez ematen diogula hasiera saioari, baina gaur pixka bat serioago jarriko gara. Gaur Iraia Kamar suizidioaren prebentziorako nazioarteko eguna da. 2003 geroztik ospatzen da egun hau. Arazoari arreta jartzeko, ari lotutako estigma murrizteko eta erakundeen gobernuen eta publikoaren artean kontzientzia sortzeko. Baina bereziki suizidioaren prebentzioa osasun publikoaren lehentasunetako bat dela eta kausa horrengatik heriotza tasak murrizteko premiazko neurriak behar direla gogorarazteko balio du egunak.
Leporaino egotea ezin zaio leporatu ez, esaten du Olaia Intziartek. Eta egia da, isiltasun eta tabu ugari dago suizidio bidezko heriotzen inguruan, baina datuak hortxe ditugu. Europar Batasunean gazteen arteko heriotza eragile nagusiena da suizidioa. Eustaten azken datuen arabera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 2024an suizidioagatik hildako pertsonen kopurua 171 izan zen. Nafarroan aldiz 58 pertsona hil ziren, baina askoz gehiago dira saiakerek, hori ere kontutan hartzekoa da. Ez da gaixotasun bat, jokabide bat aizik, izozmendi baten punta. Datu bat emategatik suizidio arriskuan dauden 20 pertsona baino gehiago detektatzen ditu egunero Gipuzkoako Osakidetzak.